Hori alde batetik, gordelekuei eragiten dien inpaktuak, sortzen dizkien kalteak. Gero bai daukagu eiza habitatari dagokionak. Bertako basoa desagertzen denean, edo azken asko galdu edo ez bertako basoa soilik, larreak geroz eta gutxiago dauzkagu mendian, eta larreak dira produkzio aldetik, biomasa aldetik, insektu asko produzitzen dituzten habitatak dira. Orduan, habitat horien galerak ere eragiten duena da biomasa gutxitzea, eta horrek ere kalteak eragiten dizkie. Gaur egun ez da horren beste, baina 20. mendean zehar labitako pestizideketan noski intsektuei egiten ziren, eta aldi berean horrek xaguzarretan eragina izan zuen, eta azken urteetan eolikoen asunto honekin, horre bai ikusi da horrek ere espezie batzuk arriskuan jartzen dituela. Bai, oso kaltegarriak direla aipatu izan da, halako instalazio eolikoak, zerla gehiago, uin horien gatik, palen mugimenduagatik edo zertan zer lotura egin daiteke? Kalteak asko izan daitezke, baina nagusia da hilkortasuna, ezta? Eta hau sortzen da batetik xaguzarrean inpaktu zuzenagatik, helizeak ematen di xaguzarra kolpatzen duelako, eta baita ere barotrauma delakoagatik. Hau da, sortzen den helizea giratzen ari direnean, sortzen da presio galera bat sortzen da, eta presio aldaketa horrek eragiten dizkie arazoak, ondotik pasatzen den xaguzarrari eragiten dizkie kalteak biriketan, egiten dena da haizea batean zabaldu, ordokan airea, eta xaguzarra bertan gehatzen da. Eta orduan ikusten ari direna da, bereziki hau ere, xaguzarrek hau daukate, ez? Direla, espezie asko direla, eta bakoitza dela bere etxekoa, eta orduan espezie batzueri gehiago eragiten diela, eta beste batzueri gutxiago. Kasu hontan, kalte gehien paiatzen dituen espezieak dira, aeroespazio hortan hegatzen diren espezieak, ezta? Basoetakoak direnek, printzipioz ez dute... Ez dira asko ibiliko ere horietan? Bai, eta altura horietan ez dira gehiagi biltzen. Horre, euki dezakezun kaltea da, baldin eta jartzen badezu eoliko bat, baso ondo konserbatutako baso bat daukazun eremu hortan. Batetik eolikoa jartzeko basoak garbitu behar dezulako, baina bestetik ere sortu behar dituzun eolikoak montatzeko, ez, karreterak eta sortu behar dira, azpiegitura horregatik. Baina batez ere, hilkortasuna batez ere eragiten die, aeroespazioan hegatzen diren espezie horieri, eta hori, zuzenean, inpaktu zuzenez edo barotrauma ziltzen dira. Dezait, eta gian ez da zure galdutzeko kontua, baina ekidin daiteken zerbait izan daiteke edo xagusarren kasuan, bai? Bai. Bueno, hau hemen daude batetik ebitatu dezakezu, gainaia ikertu da eta ikusi da, bereziki Europan eta Estatu Batuetan, Alemanian eta Estatu Batuetan eta Kanadan, ikerketa asko egin dira inguruan, eta batetik ikusi dute, gauza logiko bat, dela hilkortasuna handiagoa da, aerosorgailua baldin badago, xaguzar kolonia handi bat dagoen lurralde batean, kobazulo batean 2000, baldin badago kolonia 2000, xaguzarreko kolonia bat, gertu dauden aerosorgailuek hilkortasuna handiagoa, inpaktu handiago dute urruti daudenek baino. Hori batetik, eta gero ere bai ikusi da baudela hartu daitezkeela neurri batzuk, egiten dutenak martxan hilkortasuna handia duen aerosorgailu baten inpaktua murriztea. Eta inpaktu hori egiteko neurri nagusia izango da murrizketa. Dala, aire abiadura jakin batetik bera, funtzionamendua etetea. Orduan, baude ikerketa batzuk ikusi dutena, uste dela, orokorrean, haizaren abiadura 4 edo 5 metro segundukoa baino joagoa denean, aerosorgailuak ez dute funtzionatzen. Ikusi da, 4-5 metro segundu hori izate baino, langa igotzen badezu 8ra, xaguzar aktibidade, ekiditen dezula, hilkortasunaren 60%. Xaguzarrek haizearen abiadura handia denean ez dute egatzen, eta gainera aerosorgailuak ez dira inproduktiboak. Hori, dago ikerketa oso interesgarri bat, ikusten dula neurri txiki hori hartuta, egiten dela
hilkortasuna 160 murriztu xaguzarrena, eta energiaren produktibidadearen urtean 1% bakarrik galtzen dela. Bakarrik, 1% galtzen dela. Ez dakit bakarrik, bat utziko dugu, ez gara esarteko ebaluaketan edo. Bai, bueno, eta gero ere bai, badaude gehiago, xaguzarrek badaude espezie batzuk migratzaileak direnak, edo urtean zehar, neguan hibernatzen daude, horren ez daude aktibo, hor hilkortasuna, haizeak ez du eraginik, hor ez dago hilkortasunik, beste garai batzutan, igual gehiago mugitzen ari dira aeroespazio erabiltzen duten espezie horiek, orduan, bai egin daitekena da ikusi inpaktua noiz izango den txikiagoa, eta hortara egokitu aerosorgailuen funtzionamentua. Orain arte xaguzarrak izan balin badira bioindikatzaileak natur elementuentzarako, orain agian, olako infraestrukturak behar dituztenak eta non kokatu eta zer abiaduretan ibili behar eta agian izango da horren indikatzaile ere, edo, ze etorkizun ikusten diozuzuk xaguzarrari? Bai, a ber, esan behar, enaiz aditua gai hontan, aerosorgailuen eta xaguzaren arteko eragin hortan. Nik xaguzara ikatzen ditut, baina beste gauza batzu ikatzen ditut. Orduan, hemen esan zaket, irakurri dena eta egin ditola revisio azkar bat. Eta argi dagona da, behar dela ondo planifikatu. Eta ikusi, lehenengo ezagutu, xaguzarrak, espeziak eta bereziki arriskuan o konservazio arazoa inbar dena priorizatu. Energia argi dago behar degula, Euskal Herrian erabiltzen dugu, Euskal Autonomia Erkidegoan energia konsumo handia daukagu eta produkzioa oso txikia da. Orduan argi dago hor zer egin behar dela. Eta egin behar dena da, interes ezberdinak hartu, eta xaguzarren ikuspuntutik, ikusi ze are erabiltzen dituzten gehiago, noiz erabiltzen dituzten, eta esan deguna, ze eguraldi gustatzen zaien gehiago, zein gutxigo, eta agian hortatik sortu daiteke ez hilkortasuna desagregaraziko duen planifikazio bat, baina murriztuko duena. Eta proiektu ez arago ere, xaguzarrei begira jarrita, kontserbazio politikak eta badago, bermatuta dago beren ongizatea den, edo habitatak. Bai, Europan xaguzar espezie guztiak babestuta daude, Europako zuzentarauaren bitartez, eta gero espezietik espeziera konservazio egora aldakorra da. Bai Euskal Autonomia Erkidegoan, bai Nafarroan eta bai iparraldean bai. Baino, esango nuke, ari direla behartuta daude neurriak hartzera konservatzeko eta neurriak hartzen ari dira. Duela 2 urte adibidez Aulestin inguruan bazegon baserri abandonatu bat, kolonia oso garrantzitsu bat zeukana, eta erortzeko arriskuan zegoen, eta egindana da beste eraikin bat egokitu, xaguzarrak hartu ditzan, eta 2 urte buruan ja funtzionamentuan dago, eta oso ondo ari da. Gero gainera bai, hegaztegi jartzen zezkia bikutsak. Bertan, kumatu daitezen, xaguzarrentzako ere badaude horrelako berezi batzuk, eta horrelako gauzak egiten ari dira. Gainera, gordelekuak ondo gaiztuta daude, jarraipenak egiten dira, eta arduratzen gara da. Informazioaren aria naiz irratian. Zaloa Badiola. Egunon Euskal Herria, goitzeko 7 dira, abenduak 19 ditu, ostirala da, ongi etorri naiz irratira. Mikel Manzixidor Arartekoaren hautaketa aurrekus zitekena baino goraberatsuagoa izan da. Arkaitz Rodriguezek IAJak eta PSek peperekin ituna egin izana kritikatu du. Gaur ez dugu edozein izendapen boskatzen. Gaur Arartekoa bozkatuko du. Herritarren defendatzailea. Argi eta ozen esan nahi dugu. Mikel Manzixidor jauna ez da Ararteko izateko hautagai egokia. Nagusiki 2 arrazoirengatik. Ez daukalako ardura horrek eskatzen duen euskeraren ezagutza maila, eta hori ez da detaile txiki bat. Hori, gure ustez behintzat, oinarrizko baldintza bat da. Nola bermatu behar ditu Ararteko? Javier de Andresek EH Bilduren sarraski politikoa aurre ikusi du, eta Espainiako eta Europako alderdi nagusitzat jo du berea. Y como esta es una excepción, y la anomalía que ustedes representan, señores de Bildu, es una excepción, sepan que más pronto, más temprano,
serán exterminados de Euskadi como fuerza política. Y espero que eso sea pronto, de modo que podamos convivir en libertad. Hautaketaren ostean, Ararteko berriak eskerrak eman ditu hedabideen aurrean eta polemikak albo batera uzteko deia egin du. Quiero agradecer a todos los parlamentarios porque independientemente de lo que hayan votado en el futuro quiero ser el Ararteko de todos. Hoy no es día de entrar en polémicas, hoy es día de agradecer a todos. Tamara Jague Konfebaskeko presidenteak adierazi du errespetatzen duela elala beste hiru eta etxalde sindikatuek greba orokorra deitu izana martxoaren 17rako lanbidearteko gutxieneko soldata propio baten alde, baina gaineratu du ez dela irten bidea. Ildo horretan, Konfebaskek lanbidearteko gutxieneko soldatari buruz duen jarrera argi dagoela adierazi du eta nabarmendu du elkarrizketa eskaini dutela elkarrizketa sozialaren mailan eta enpresaren lehiakortasunari eragiten dioten beste gai batzuk ere jorratu dituztela. Gabonen atarian garen honetan, Gernika Palestina herri ekimenak elkartasun aktibora batzeko deia luzatu die Euskal Herriko eragile zein norbanako horretarako besteak beste, zapi solidarioak erabiltzeko gonbita luzatu dute, aferari ikusgarritasuna ematen jarraitzeko, eta oraindik zapirik eskuratu ez duenari, erosteko deia egin diote laguntza ekonomikoa Palestinara heltzeko modua delako. Gure aldetik, gure konpromisoan berresten gara ez, Gernika Palestina bezala. Beti ere, hastapenetik aipatu genuen bezala, Palestinar herriari babesa adierazten jarraituko dugu. Elkartasunaren adar guztiak baitere gaur egun Palestinar errefuxiatu Euskal Herrian bizi den horiekiko baitere arreta berezia eskaintzatera. Ibaitik itsasora lemapean makean azaroan antolatu zuen egunaren gehigarriz abenduaren 20an larunbatarekin Palestinari elkartasun uholdea adierazteko xedez, mobilizazioa deitu du Baionan iparraldea Palestinarekin kolektiboak eta bestalde Espainiako gobernuak Iruña eta Altsasu arteko abiadura handiko trenaren plataformarako informazioa azterlana sustatu du, baina ez du zehaztu Euskal Y-arekin lotura Ezkiotik edo Gasteizik egingo den EH Bilduk errefusatu egin du aukera hori, eta denon trena aukera defendatu du trenbide sozialago bat sustatuz. Laboral Kutxaren azken txostenaren arabera, Araba Bizkaia eta Gipuzkoak 1,8ko industria hazkundea izango dute, hazkunde moderatua izango da, baina Europako industriak bizi duen ahultasunaren gainetik. Eta trafikoa naiz irratian. Badirudi ez dagoela, aparteko arazorik Euskal Herriko errepidetan hori bai eguraldik askarra dugu beraz ibili zaitezta tentuz errepidetan orain bai eguraldiaren iragarpena Ikerri Barluzaren eskutik. Kaskartzera egingo du eguraldiak ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira. Goizean goiz orokorran euri gutxi botako du, naiz eta hemenka zertxo bustiko duen, baina goiz erditik aurrera mendebaldetik barrena sartuko den frontearekin orduan euriterako joera areagotu egingo da, eta zaparrada giroa nagusituko zaigu. Zaparradak edonon emango dira, baina ugarienak normala den bezala Kantauriar isurialdean emango dira, eta gainera puntualki ez da baztertzen mardul botatzean, naiz eta litrotan ez den gehiegi pilatzerik espero. Arratsaldeko lehen orduak antzekoak izango dira, baina arratsalde erdirik aurrera pixkanaka aterunak luzatuz joango dira, hala ere Kantauriar isurialdean ez du erabat atertzerik lortuko, ego isurialdean aldiz giro lasaiagoa geratuko da. Hego haizea arro ibiliko da goizean goiz erditik aurrera ipar-mendebalderarekin eta aldaketa unean bolada zakarrak utziko ditu. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko jarraituko dute, minimoak orokorra mintzat 5 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak goizeko lehen orduan emango dira, Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean errendituko dira maksimoak eta ego isurialdean aldiz 9 eta 15 gradu bitartean, baina orduek aurrera ginala freskatu egingo du eta eguraren bigarren zatean desnutez eguraldi freskoagoa izatea. Espero. Eskerrik asko Iker, goitzeko 7 eta 6 minutu ditugu. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Irudunak izan nahi duzue? Bai, ala bai! Bai! Gaur hemen Ponpaires kripto txampon berria aurkeztu nahi dizuegu. Ez da kripto txampon eskaintza bat. Ponpaires du izena. Eta abenduaren 21ean, Iruñeko Antzerki Eskolan bertatik bertara ezagutu halko duzue, zer den? Umorea, elkarrizketa,
musika eta euskal komodia. Eta beste 11 kontu. Osa, ez dizu horrek atzaka ematen? Punpairez umore ikuskizuna, abenduaren 21ean 7 Iruñeko Antzerki Eskolan. Xabier Olano, Maria Blanco, June Gabarain, Antoni Iriarte eta Xabin Fernandezekin. Abenduaren 21eko Iruñeko ikuskizunerako sarrerak salgai irratia.naiz.eus webunean. Ni monologoak eta egiten guionistak eston txarra naiz. Ni idazten ega iruaren manatean hon. Idazten ez da egitelako. Eta urtarrietik aurrera, Naiz Irratian. Arratsaldeon guztioi. Ongi etorria. Benvinguts. Benvindo. Welcome Punpairez ikuskizunera. Mikel Manzisidor Arartekoaren hautaketa aurrekus zitekena baino gura beratsuagoa izan da. Arkaitz Rodriguezek EAJak eta PSek PPrekin ituna egin izana kritikatu ostean, Javier de Andresek EH Bilduren sarraski politikoa aurre ikusi du eta Espainiako eta Europako alderdi nagusitzat jo du bere burua. Gasteizko Legebiltzarrak Mikel Manzisidor aukeratu du Ararteko berria EAJaren, PSren eta PPren aldeko botoekin Manu Lezertuaren ordez. EH Bilduk kritikatu du hautagaia ez dela euskalduna eta ezker independentistaren aurkako jarrerak agertu dituela prentsa artikuluetan, baina EAJak eta PSek PPrekin ituna egin izana ere salatu du. Gaur ez dugu edozein izendapen boskatzen. Gaur Arartekoa bozkatuko dugu. Herritarren defendatzailea. Argi eta ozen esan nahi dugu. Mikel Manzisidor jauna ez da Ararteko izateko hautagai egokia. Nagusiki bi arrazoirengatik. Ez daukalako ardura horrek eskatzen duen euskeraren ezagutza maila, eta hori ez da detaile txiki bat. Hori, gure ustez behintzat, oinarrizko baldintza bat da. Nola bermatu behar ditu Ararteko horrek euskal hiztunon hizkuntza eskubideak baldin eta ez baden gai izango, herritar horiek beren hizkuntzan euskaraz hartatzeko. Baina bigarrenik ez da hautagai egokia, ez dituelako bermatuko kargu horrek eskatzen dituen neutraltasun eta independentzia politikoa. Gauza jakina delako, Mikel Manzisidor zutaberilea izan da komunikabide ezberdinetan. Eta bere iritzi artikuluetan, behin eta berriro, modu esplizituan, gordin xamarrean egin izan du ezkerreko independentismoaren, ezkerreko subiranismoaren kontra. Erantzun gisa Javier de Andres, Euskal Autonomia Erkidegoko PPko presidenteak anomaliatzat hartu du EH Bildu. Desgraciadamente, en Euskadi hay una fuerza política anómala que tiene el coraje de decir que se nos blanquea a nosotros con este acuerdo. Dicen que blanquean al principal partido de Europa. Eta iragarri du Javier de Andresek berak lasterrak akabatuko dituztela lurralde horretatik indar politiko gisa. Y como esta es una excepción, y la anomalía que ustedes representan, señores de Bildu, es una excepción, sepan que más pronto, más temprano, serán exterminados de Euskadi como fuerza política. Y espero que eso sea pronto, de modo que podamos convivir en libertad y que se extirpe de Euskadi esa fuerza política que llevamos padeciendo desde que se inició la democracia. Gainera, osoko bilkurak balio izan du PSetik Ekainrikok esan zezan Arartekoa bezalako kargu bat euskalduna izatea eskatzea hizkuntza eskubideak eta giza eskubideak kontra jartzea dela. Galdetu du ea euskaraz ez hitz egiteak legitimitateak kentzen duen edo bera bezala ez dakitenak balio gutxiagokoak diren. EH Bilduren motxilaz ere hitz egin du eta Mikel Manzisidor bere botorik gabe ateratzea giza eskubideen aldeko bermea dela esan du. Jon Hernández, Sumartaldeko legebiltzarkideak abstentzioa iragarri du, bere ustez Arartekoaren aukeraketak ahalik eta adostasun handiena behar duelako, eta Mikel Manzisidor proposatzen duten taldeek ez dutelako adostasun hori landu, ez da bere taldearekin hitz egin ere. Hori esan da, Ararteko berriari jakinarazi dio,
prest dagoela egin beharko dituen lanetan laguntzeko. Hautaketaren ostean Ararteko berriak eskerrak eman ditu hedabideen aurrean eta polemika kalbo batera uzteko deia egin du. Quiero agradecer a todos los parlamentarios porque independientemente de lo que hayan votado en el futuro quiero ser el Ararteko de todos, hoy no es día de entrar en polémicas, hoy es día de agradecer a todos. Tamara Jaue, Confebaskeko presidenteak adierazi du errespetatzen duela elala beste ilas hiru eta etxalde sindikatuek greba orokorra deitu izana martxoaren 17irako lanbidarteko gutxieneko soldata propio baten alde, baina gaineratu du ez dela irten bidea. Jauek prentsaurrekoa eman du ostegun honetan Bilbon eta patronalak koiunturari buruzko txostena aurkeztu du. Kazetarien galderei erantzunez, Hego Euskal Herrian martxoaren 17irako deitu den greba orokorrari buruz hitz egin du patronaleko presidenteak eta adierazi du sindikatuek greba deitzeko hartutako erabakia errespetatzen duela, baina ez dela irten bidea. Están en su derecho, pero nosotros creemos que desde luego no es la solución. Ildo horretan Confebaskeak lanbidarteko gutxieneko soldatari buruz duen jarrera argi dagoela adierazi du eta nabarmendu du elkarrizketa eskaini dutela, elkarrizketa sozialaren mailan eta enpresaren lehiakortasunari eragiten dioten beste gai batzuk ere jorratu dituztela. Teoek proposatutako 1,5% lanbidarteko gutxieneko soldataren igoerari buruz duen iritziari dagokionez, adierazi du igoera hori gobernuak funtzionarioei egiten dien igoeraren hildotik doala. Legebiltzarrak Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak aurkeztu zuen herri ekimen legegileari betoa jarri diola salatzeko manifestazioa egin dute ostegun honetan Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kideek Gasteizen. Jesus Mari Subies, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea naiz irratian izan da eskatzen dituzten aldarrikapenen berri ematen. Lander Martínez. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak legebiltzarrean aurkeztutako herri ekimen legegilea tramitatzeari PSek, EAJak eta Voxek betoa jarri diotela salatu dute ostegun honetan, Gasteizko Bilbao plazan egindako manifestazioan. Aurkeztutako herri ekimenak 145.000 pertsona baino gehiagoren firmak eta sindikatuen onespena dituela berretsi dute. Horretan, pentsioak lanbide arteko gutxieneko soldataren 100% arte parekatzea eskatzen dute. Jesus Mari Soubies, pentsiodunen mugimenduko kideak, iruzur demokratikoa egon dela salatu du. Iruzur demokratiko galante izan dela, hainbeste sinadura urte oso bat iraundu du prozesuak, guk ILP erregistratu genuen parlamentuko erroldan igazko irailaren 26an eta aurtengo irailaren 25ean ezetza eman zioten parlamentuak eztabaidarik egin gabe. Hori da, urte oso bat, 375 egun, prozesu ofiziala bezala. Eta guk ez dugu uste hori onartzekoa denik, eta horregatik gaude, ez dugula etxiko, eskatzen duguna lortu arte. Legebiltzarreko alderdiekin kontakturik izan ez dutela salatu dute, naiz eta 3 agerraldi desberdin egiteko eskatu dieten. Bide batez, Soubiesek gobernuak genero berdintasunarekin duen konpromiso falta salatu du. Beraiek itxi zuten atea, eta noski, beraiek deitu beharko gaituzte, guk eskatu ditugu 3 agerraldi bertako batzorde, parlamentuko batzorde ofizialetan, badakizu, bata da berdintasunaren batzordean, bestea lan eta enplegu batzordean, eta 3. gobernantza eta parte hartze publiko partaidean, batzordean. Hau da, ILP-ari buruz hitz egin nahi genuke, hori nola esaten zaion, herritarren parte hartzea. Bestea da, lan eta enplegu, jorratzen dalako RGI eta laguntzak eta abar. Eta 3. Noski, emakumeei muzin egin zaielako, genero arrakala gainditzeko orain zegoen aukera. Eta Euskal Gobernuak askotan egiten du propaganda, genero arrakala 0,
Gobierno Basko, baina gero, gezurra. Nafarroan pentsioek gora egingo dute 2026tik aurrera. Pentsiodunen mugimenduak neurria txalotu bai, baina eredu hori Euskal Autonomia Erkidegoan errepikatu ezin dela tamaldu dute. Uste dut aurrera pasu galanta dala, gainera da 1.100 euro 14 ordainsaritan. Baina Nafarroan egiten dute fiskalitatearen bitartez, diru zerga bilketaren bitartez. Baina hemen Euskal Herrian dauzkagu 3 diputazio, eta orduan hemen ezintzan horrela egin, horregatik Nafarroan aldena, hemen bide horreti bintzat ezintzan. Bi erkidegoen artean zerga politikak desberdinak direla argitu du Sobiesek, eta Euskal Autonomia Erkidegoan 3 foru ogasunetan banatzeak pentsioen igoera gehiago zailtzen duela ohartarazi du. Hemen foru aldundi bakoitzak bere eskumenak dauzka zergari buruz. Orduan bakoitzak hartu ditzake bere neurriak izan ditzake ezberdinak. Oso gorapilatsua da. Nik uste dut gure kasuan, Euskal Autonomia Elkartean, Euskal Gobernuak hartu beharko luketela, politika orokor bat, eta 3 herrialde entzat berdina izan dadin. Bestalde, ostegun honetako EITB maratoiaren harira, lotxagarria iruditu zaio pentsiodunen mugimenduko kideari zahartze aktiboa izatea izpide, gobernutik ez baitira pentsiodunak bermatzeko gai. Uste dut parregarria dela. Ondo iruditzen zaigu EITB maratoiak egitea, orain arte egin didan bezala, baina, esatea nagusien osotasuna eta osasunaren aldekoa dala, eta eske 600-800 eurokin hori mantendu daiteke, eta gero dirua biltzen fundazio bat, Euskal Gobernuko fundazio batentzat, ez dago dirurik hor. Badut ezaterik, hau nola doan ziurez daki. Nahikoa, huelta, arata hona da bilenari. Demorak aurrera, eta ez atzera, berotik otzera zergatik, norantza ontan. Hasi berria naiz hemen ibiltzeko. Espainiako gobernuak Iruña eta Altsasu arteko abiadura handiko trenaren plataformarako informazioa azterlana sustatu du, baina ez du zehaztu Euskal Y-koarekin lotura Ezkiotik edo Gasteiztik egingo den. EH Bilduk errefusatu egin du aukera hori eta denon trena aukera defendatu du, trenbide sozialago bat sustatuz. Itxaso Leon. Espainiako Garraio eta Mugikortasun Jasangarriko Ministerioak jendaurrean jarri du Iruña eta Altsasu arteko abiadura handiko trenaren informazioa azterlana. Laster argitaratuko da estatuko aldizkari ofizialean. Azterketaren helburua Nafarroako hiriburuaren eta Euskal Y-koaren arteko korridorearen Iruña Altsasu lehen zatiaren trazadura alternatibak aztertzea da. Alternatiba horiek bateragarriak izan beharko dira. Altsasutik Euskal Y-koarekin lotu arteko urrengo tartearekin konexio puntua Ezkio edo Gasteiz izango den alde batera utzi da. Horrela, proiektua faseka egitea posible izango da, lehen tarteak eskaintzen dituen bidaia denboren hobekuntza aurreratu eta bigarren tartearen garapena baldintzatu gabe. Proposatutako bi alternatibek Olatzagutia, Altsasu, Urdiain, Iturmendi, Bakaiku, Etxarri Aranatz, Arbizu, Lakuntza, Arruazu, Uarte Arakil, Iraineta, Arakil eta Hitza herrien udal mugarteak gurutzatzen dituzte. EH Bilduk kritikatu du Madrilgo gobernuak Iruña eta Altsasu artean abiadura handiko plataforma berri bat eraikuntzan aurrera egitea eta aurkeztu berri duen denon trena alternatiba defendatu du. Arakileko alkateak Oiana Olaberriak inguruko herriei ia edenak proiektuaren aurka agertu direla azpimarratu du eta ezarri nahi dieten eredu bakar eta uniforme horren aurrean trenbide sarea modernizatzearen, trenbideko salgaien garraioa sustatzearen eta Nafarroako eta Arabako geltokien arteko konexioak eta maiztasunak hobetzearen aldeko apustua defendatu du. Azaroaren amaieran ere kongresura alternatiba eraman zutenean ildo horretatik mintzatu zen Olaberria. Badago Miranda eta Iruña arteko egungo trenbide korridorea modernizatzeko aukera egokia. Gaur egungo erronkei modu erabilgarrian
jasangarrian, azkarrean eta errentagarrian erantzunez. Arduraz jokatuz, lurralde kohesioa bermatuko duen garraio eta mugikortasuna da alternatibaren funtsa. Ingurunea, babestuz eta herritarrentzat onura sozial eta ekonomikoa ekarriz. EH Bilduk aurkeztutako denon trena alternatiba Araba eta Nafarroako tren publiko eta sozialaren aldeko herri plataformek 2022an bultzatutako ikerketan oinarritzen da. Dauden mugikortasun eta garraio beharrei modu eraginkorrean erantzuteko tresna gisa. Azterlanaren arabera egungo korridorearen modernizazioak aukera ematen du hiriburuak eta herriak denbora lehiakorretan lotzeko eta kalitatezko tren publiko eta sozial bat izateko tokiko geltoki berrituekin. Bestalde, abiadura handiko trenak hiriburuak bakarrik konektatuko lituzke. Herrietako biztanleak baztertuz, ezingo lirateke merkantziak garraiatu eta gainera ingurumenean eta naturan kalteak eragingo lituzke. Proiektuaren kostu ekonomikoa kontuan izan gabe noski. Goizeko 7 eta 23 minutu jotziar eta zenbait datu ere baditugu eskuartean Laboral Kutxaren azken txostenaren arabera Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak 1,8ko industria hazkundea izango dute. Hazkunde moderatua izango da, baina Europako industriak bizi duen ahultasunaren gainetik. Iraia Kamra. Txostenak jasotzen duenez, lurraldeek urte hau 2,8ko BPG-aren hazkundearekin itxiko dute eta 2026a urte argi eta garbi onuragarria izango da ekonomiaren bilakaerarako. Laboral Kutxako ikerketa zuzendari Joseba Madariagak aurkeztu ditu Euskal Ekonomiaren 2026ako aurreikuspenak. Bere esanetan Hego Euskal Herriak antzeko hazkunde erritmoari eutsiko dio lan merkatuan hobekuntzak sendotuz eta inflazio helburutik gertu mantenduta. Testuinguru ekonomiko globala hala ere erronka handiek markatzen dute. Eskaintza xok iraunkorra, zahartze demografikoa, trantsizio energetikoa eta olatu teknologiko berria. 2025 kanpo tentsioz beteriko urtea izan dela azaldu dute, baina 2026an ziurgabetasunak pixkanak argitzen joango direla. Hori bai, datorren urteko lehen seihilekoan oraindik ere nabarituko dira politika protekzionisten ondorioak. Europako testuingurua oro har hobea izango dela aurreikusi du Laboral Kutxak eta horrek estatuari hazkunde positibo eta orekatuago bati heltzeko aukera emango dio. Aurreikuspenen arabera BPG-aren hazkundea 2,9tik 2,1 jaitsiko da 2026an, baina Europako bataz bestekoaren gainetik jarraituko du barne eskari sendoak bultzatuta. Lan merkatuari dagokionez enplegu sorrera 1,7 ingurukoa izango da eta langabezia tasak behera egingo du. Estatuan 9,8ra, Euskal Autonomia Erkidegoan 6,6ra eta Nafarroan 6,9ra. Inflazioa 2 inguruan kokatuko dela aurreikusten dute eta horrek erosteko ahalmena berreskuratzen lagunduko du. Ondorio gisa Laboral Kutxak azpimarratu du Europa behartuta dagoela energia digitalizazio eta produktibitatea indartzera, batez ere industria sektoretan lehiakortasuna berreskuratu nahi badu. Informazioaren aria. Gabonen atarian garen honetan, Gernika Palestina herri ekimenak elkartasun aktibora batzeko deia luzatu die Euskal Herriko eragile zein norbanakoi. Horretarako besteak beste, zapi solidarioak erabiltzeko gonbita luzatu dute, aferari ikusgarritasuna ematen jarraitzeko, eta oraindik zapirik eskuratu ez duenari erosteko deia egin diote laguntza ekonomikoa Palestinara heltzeko modua delako itsasoleon. Ibon Meñika eta Eneko Gerrika Beitia Gernika Palestina herri ekimeneko kideek Bilbon egin dute agerraldia. Meñikak zehaztu duenez datozen egunetan esango dute non eta noiz izango den Gabonetan zehar zapiak erosteko aukera. Mundu Bat Fundazioko presidente ere baden Gerrika Beitiak eman du testuinguruaren berria azaldu duenez, suetena indarrean badago ere azken astean aire erasoak, bombardaketak eta tiroketak egon dira Gazan eta bortxazko desplazamenduak 783.700 baino gehiago dira ordutik. Gainera, negua gogorra da Palestinan eta denboraleak 14 pertsona hilditu dagoeneko. Gehitu behar diogun realitate bat da, denboraleen ondorioz, are kaltegarriagoa eta are lazgarroa bihurtzen ari dela gaur egun Gazako errealitatea. Egoera ekonomikoa ere latza da, langabezia tasa 80tik gorakoa baita eta ondorioz etxe gehienetan ez dute oinarrizko beharrak asetzeko baliabiderik. Berez, etxerik ere ez daukate askok, kanpindendetan bizi dira nola edo hala euriteetatik babesteko. Hain zuzen Meñikak adierazi duenez, 300.000 kanpindenda falta zaizkie. Gerrika Beitiak adierazi du Palestinatik heltzen aritzaien informazioaren arabera, premiazkoa dela elikadura eta nutrizio segurtasun mailak handitzea eta bizirauteko larrialdi jarduerak nabarmen handitzea. Izan
ere Israelek 230 arrantzale hil ditu Palestinarren biziraupena are gehiago oztopatuz. Bake plana abian egonda ere, Gazan egoera latza da. Lehenengoz, ez dagoela Gazako zerrendaren blokeoa edo UNRWAri ezarritako murrizketak amaitzeko deirik. Plan horretan hori ez da adierazten. Bestaldetik, ez dagoela Palestinako biztanleriaren beharrei erantzuteko plan humanitariorik dagoen egoeraz, ez? Eta plan horrek ez dio eskatzen Israeli mugako pasabide guztiak laguntza humanitariorako irekitzea edo elektrizitatea, ura eta arreta medikoa bezalako funtsezko zerbitzuak guztiz berrezartzea. Plana gainera ez du jorratzen Israelek ezarritako genozidioa, okupazio ilegala eta apartheid sistema amaitzea. Meñikak azaldu du Palestinan egoera hori izanik 200 bat direla Euskal Herrira etorri diren palestinare errefuxiatuak. Bereziki azken hilabeteetan iritsi dira eta aurre ikusten dute aurrerantzean gehiago izango direla. Horregatik adierazi du herri ekimenak zubilana egiteko eta datozenekiko elkartasuna antolatzeko determinazioa duela eta hasi direla dagoeneko eragile desberdinekin batzen. Gure aldetik, gure konpromisoan berresten gara ez, Gernika Palestina bezala. Beti ere, hastapenetik aipatu genuen bezala, Palestinar herriari babesa adierazten jarraituko dugu. Elkartasunaren adar guztiak baitere gaur egun Palestinar errefuxiatu Euskal Herrian bizi diren horiekiko baitere arreta berezia eskaintza aldera planteatzen jarraituko dugu. Eta nolabait ere Euskal Herrian dauden indar biziak arlo instituzional, kultural, politiko, akademiko, sindikal, sozial guzti horiek aktibatzen jarraituko dugu. Une honetan, inoiz baino gehiago, Palestinar herriak bere ondoan izatea sentitu behar gaituela. Eta ibaitik itsasora lemapean makean azaroan antolatu zuen egunaren gehigarriz abenduaren 20an larunbatarekin Palestinari elkartasun uholdea adierazteko xedez mobilizazioa deitu du Baionan iparraldea Palestinarekin kolektiboak. Larunbat goizeko 11etan abiatuko da mobilizazioa, iragan azaroko egunaren ondotik ibaitik itsasora Palestina libre izatearen aldeko aldarria zabaltzen segitzeko asmoa erakutsiko du kolektiboak Lapurdiko hiriburuan. Aste honetan bertan, lehenik Bilbon eta ondotik Donostian KAF enpresari Israelekin dituen kontratuak bertan bera uztea galdetzeko ekintza bina egin dituzte Palestinaren aldeko ekintzailek. Mobilizazioaren deitzaileek gogorarazi dutenez, BDZ eta salatu izan ditu Carrefour, Zara edo Coca-Cola bezalako markak eta era berean aipatu dute Ipar Euskal Herrian ere badirela genozidioan Israelekin elkarlanean aritzen diren enpresak. Hala, enpresek baliatzen duten armagintzako ekonomia genozida salatu dute kolektiboko kideek, zehazki 3 enpresa aipatuz, lauak, Safran eta Dassault. Erresistentzia palestinarrarekiko elkartasunarekin segitzeko garrantzitsua dela Israelgo apartheid eta genozidioa babesten duten enpresen boikota indartzea berretsi du kolektiboak, kontsumismo garai honetan Palestinaren alde Baionako kaleak hartzeko deia luzatuz eta bestalde. Lau lagunek epailaren aurrean deklaratu dute ostegun honetan Israel Premiertek taldearen aurka Irunberrin egindako protestagatik irekitako auzi bategatik. Palestinarekin elkartasuna elkarteak salatu duenez, Palestinaren alde ahotsa altxatu izanagatik beldurtzeko alegina da auzia. Lesioak zirkulaziorako arriskua sortzea, erresistentzia eta agintaritzari desobedientzia egotzi dizkiete. Deklarazioa agoitzako instrukzio epailaren aurrean egin eta bideokonferentzia egin da Nafarroako auzitegian Iruñean. Palestinarekin elkartasunak deituta, elkarretaratze batek prozedura hori salatu du kanpoaldean. Kontzentrazioaren deitzaileak nabarmendu dutenez, hau ez da izapide judizial soil bat, eurak beldurtzeko alegin zuzena da Palestinaren alde ahotsa altxatu dutelako. Halaber, azaldu dute, akusazioek isun handiak ekar ditzaketela eta are gehiago espetxeratu ere egin ditzaketela. Informazioaren aria. Goizeko 7 eta 31 minutu ditugu, bagoaz gaurko gara eta naitzen editorialera. Olatu erreakzionarioa salatu ondoren, elikatu. Gasteizko Legebiltzarrak Mikel Manzisidor izendatu zuen atzo, datozen 5 urtetan Ararteko karguan jarduteko aurreikusita zegoen bezala. Ez ustekorik ez, beraz, bozketari dagokionez,
baina aurreikusi gabeko eztabaida liskartxo izan zen osoko bilkuran. Ararteko berriak euskaraz ez jakitea gutxienez haren izendapenaren egokitasuna zalantzan jartzeko motibo baita. Beste alde batetik, ezkerreko subiranismoarekiko ezin ikusia erakutsi izan du jendaurrean, eta Manzisidorren neutraltasunaren gaineko zalantzak ere arrazoizkoa dirudi. Bi gai horien inguruko jarrerek adostasun zabalagoa lortzea eragotzi zuten, eta beraz, atzoko izendapenak duen adostasuna ez da lortu ziteken handiena, sumarreko eledunak berak esan zuen bezala. Herritar guztien eskubideak defendatu behar dituenak euskaraz ez jakitea garrantzirik gabeko txikikeria da PSren ustez. Hala ere, haren jarrera kezkagarriagoa da. Alderdi horren eledunak erakutsi zuen euskararen aurkako oldarraldia ez dela judiziala bakarrik, eta eskubide arteko talka faltsu bat mahai gaineratu zuen hizkuntza eskubideak giza eskubideen gainetik jartzeko ahalegina gaitzetxiz, eskubideak ukatzen dituzten eskubideak baleude bezala. Pepek berriz, ez zuen utsegin bere jito erreakzionarioan. Javier de Andrés, alderdi horretako Euskal Autonomia Erkidegoko presidentea estatu sakonaren ordezkari peto modura agertu baitzen atzo. EH Bildu indar politiko gisa suntsituta izango dela esan, eta PP Espainiako eta Europako alderdi nagusia dela nabarmendu zuen. Durangoko alkatetza jeltzalea sostengatzen duen PPko zinegotziak ere, ezker subiranista instituzioetatik kanporatzeko eskatu zuen joan den hilean. Beraz, PPren desio edo asmori ez da berria, ez da harrigarria ere. Hala ere, olatu erreakzionarioaren mehatxua zohartarazten duten indarrek, beraiek akordio politikoak egiten dituzte ezkerreko abertzalen sarraskitze politikoa horren normal eta desiragarri iruditzen zaionarekin. Atzo, Euskal Autonomia Erkidegoko PPko presidenteak legebiltzarrean arrotuta agertzeko gonbidapena zuen, eta haren hitzek arrazoia eman zieten akordioak alderdi hori zuritzen duela uste dutenei. Eta guazema, gaurko azalak errepasatzera etxetik hasiko gara, egunero bezala gara egunkariarekin. Titularrak hause dio, EH Bildurekin lortutako akordioari esker, Txibitek aurrekontuak onartu dituela. Euskararen kontrako botoekin, eskuinaren kontrako botoekin, legebiltzarrak aurrekontuak eta 340.000 pertsona inguruk jasoko duten berapen fiskala onartu zituen atzo. 6.700 milioi eurotik gorako kontuak dira. Eta bestalde, PPk mehatxu egin dio EH Bilduri Mikel Manzisidor Ararteko berriaren hautaketan egindako sarraski politikoarekin. Berriak dio fiskalak atzera egin eta espetxe zigorren eskaerak kendu dizkiela zestuako auzipetuei. 6 auzipetuetatik bostentzat isunak galdegin ditu fiskalak eta salatzailearen bikotekide ohiarentzat absoluzioa eskatu ditu. Argazkiak guk ekarri dugun gai berbera dakar berriak, Mikel Manzisidor Ararteko izendatu duela Eusko Legebiltzarrak, baina eztabaida sortu duela haren euskara mailak. Deiaren titular nagusiak dio PPk eta EH Bilduk eztabaida puztu dutela Eusko Legebiltzarrean. Bilduk garaigilunen eramaileak deitu zizkion PPri eta haserrea agertu zen koalizioa suntsitua izango dela erantzun zionean. Futbol kontuak bestalde argazkian, bart izan zuen Atletikek Ourenseren aurkakoa, huts eta bat gailendu zen Jauregitzarren gol bati esker. Gipuzkoara goaz, notiziaz de Gipuzkoak dio, Astilleros Valenciagoko langilek inbertitzaile arabiarren eskaintza errefusatu dutela. Ezezkoak Zumaiako enpresaren erosketa atzeratu du beraz, eta negoziazioak datorren urtera arte luzatuko dira. Eta edabide honek ere, Mikel Manzisidor Ararteko izendatu izana, nabarmendu du. Diario de Notiziasek dio, Nafarroak egonkortasun politikoa erakutsi duela 11. aurrekontu jarraituak onartuta. Eta Diario de Navarrak dio, argi berdea pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren beherapen fiskalari Nafarren 30% kanpoan utziko baititu. Bilduk 7. aldiz proposatu duela, Txibitek aurrekontuak aurrera ateratzea dio edabide honek. Eta bestalde, UAGnek eta UKanek bat egin dutela Bruselan Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko akordioaren aurkako protestekin. Protesta horietako baten argazkia dator gaur Diario de Navarra.
El Correoren bi edizioak antzekoak dira, argazkiak gailentzen da bietan, Bizkaikoan atzoko Atletiken partida, Jauregi Zarra agertzen da argazkian, partiduko golekilea, eta Arabakoan azoka bat Gasteizko Espainia plazan Gabonetako azoka egiten ari direlako. Titular berdina daramate bi edizioek, Konfebaskek pizgarri fiskalak eskatu dituela etxe bizitzetan Euskal Gazteen iesari aurre egiteko. Eta azkenik eta bozen totaldearekin amaituz, Diario Baskon ere argazkia nagusi. Gabonetako kontzertua egin zen atzo, Diario Baskoren Gabonetako kontzertua Euskadiko Orkestra, EASO abesbatza eta balet dantzariek lagunduta tartean Lucia Lakarra ospetsua. Eta titularrak bestelako kontu bat, euren buruari joko lokaletan sartzea debekatzen dioten Euskaldunen kopurua laukoiztu egin dela 5.000 direla. Goizeko 7 eta 37 minutu direlarik, onaino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria. Arratsaleko 8 puntuan ditugu informazioaren ariaren 3. edizioan zaude. Arratsaldeon daizuela. Arratsaldeon entzule, ongi etorri naiz irratira. Ongi etorri entzule informazioaren ariaren 3. edizioan zaude amarratu. Eguna amaitzerako gertatutako guztiaren errepaso hausnartua dakar informazioaren ariaren 3. edizioak. Naiz irratian eta Sara Iriartek kontatuko digu dena. Eta aipagai hoien zenbait aipamen egingo dizkigu jarraian Pegi Lekuona lankide. Informazioaren ariaren lehen edizioan izan dira, naiz irratian egoera azaltzen. Oinatzez buru, eta egoi belategik dakartza xehetasunak. Informazioaren ariaren 3. edizioa, astelenetik ostiralera, arratsaleko 8 aurrera. Naiz irratia. Santa Grazitikan Zarra Kastelura eta Rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan zer gara euskara beraz bagara Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka etxola, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko aeka saretuz lurra. Hartzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz.
Goitzeko 7 eta 51 minutu gaur bai, gaur puntual hasiko gara eta jende mordoa gaude gainera, Donostiako estudioetan. Egoi Belategi eta Lander Martínez, egunon. Egunon. Eta hemen nire alboan dut Bilbon Itxaso Leon, egunon zuri ere. Egunon. Aste honetan tope. Bai, berbukin. Zaloa, egunon Itxaso, ez donazu gu artean edukitzea tertulian. Baina beste intruso bat ere badukagu, ea zabaltzen diogun mikroa. Gaurkoa ez zintzun galdu. Ez, egunon, kaixo. Pegi leku ona, egunon. Egunon. Zein ondo gaur jende pila bat. Horrela bai, Bai. Bueno, a ber, ez dakit noreri eman hitza, egoi, zuretzako hitza zuzenean. Bai, eske, akasetzen ditengo hartuko, baina ni gaur behintzat oso humore honez etorri naiz, azteko, ez urteko azeneko tertulia delako, baina, egin dezagun ongi tertulia, atorren astean ez dagoela aurreratuko diogu entzulei, ostirala da, bazkaria daukagu, eta ezakit, gaur eguna, humorez, hasi nahiko nuke, ostirala dugulako. Es viernes. ¿Y qué pasa el viernes? ¿Y qué vamos a hacer hoy? La Venezuela en paz. Viernes en la noche se declara en rumba total. ¡Rumba! Es viernes y me voy de rumba. Y a mí no me para nadie. Decirle al pueblo de Estados Unidos, no a la guerra. No queremos una guerra en el Caribe ni en Sudamérica. No. Not war. Yes, peace. No a la guerra loca. Zeuna den abestia, baina, gauza erengo dugu. Goizeko 8etan zeun sartzen. Bai, gaur, abenduaren emeritzia dugu, eta gaur naiz erratiak bere burua rumban aldarrikatzen du. Zeru etzen zaizuen. Ala izan bedi. Venga. Bai. Ondo, bai, ia da temazo bat ala, Bai. Esan dit egoi, gaur badut audio bat jartzeko bikaina. Artxe ba. Nik hau behar nuen, erdilo etorri naiz bak. Noski, Euskal Herria pentsa dantzan dagola, kaleetan jendea ikusten dugu autoa gelditu ditula, autotik irten dira. Gaur karaoke egongo da, bazkalduta gero. Ez daukat ideiarik. Batek antolatu du? Ikerri galetu barko dugu. Iker non dago? Gaur ez da etorri, gaur grabatuta utzi ditu lanak. Benetan, urteko azkeneko tertulia eta grabazio ez jarri joar. Hala, jazta, berdin dugu. Boikota. Gaur lasai, kantuaz ni arduratuko naiz. Ez kezkatu. Bai, lasai egon. Baina diozu orain edo diozu... Ez orain. Venga, ba orain. Oso ondo, beste kantu bat. Itxointxo, ez, gero, zortzitarako. Zaloa esan, zer esan bartzen nian? Galdetu nahi nitzun, ea Madurok esan duen ofizialki hasi direla gabonak edo... Ez, aurrekan horren inguruan ere hitzein genuen, ez? Niretzako bintzat, hor gemitzen esaten gehan noiz hasten dien gabonak, gora eta bera, niretzako dagoeneko ofizialki da, Venezuelako gobernuak iragartzen duenean, iazok ere zuenago urriko lehen bastean izan zen. Eta horrek gainaba ditula ondori batzuk, demagun gaitasun ekonomiko basuko familiei laguntzak lehenago ematen dizkiet eta bar, baina nik uste dut aurten Madurorien beste rumbarekin eta beste mehatxu imperialistarekin azu zaiola. Egoi, behitu, ze destortxenatuta daukadan denboraren kontzeptua, uste nuela Gabonak urrian deklaratzearena aurten izan zela. Eta iaz izan zen? Iaz izan zen, oso txartu nago. Iaz nahiko lasai zauden Venezuelan, aurten... Bueno, gauzak horrela jarretzen baute eta espero ezagun ez, baina suziriak eguiko dituzta, kasu urte berrirako. Aurten Maduro Visionen urtea izan dela esango nuke. Peace, John Lennon... Beitu, nik uste dut, ez dakit zuek honekin bat egiten duzu, baina nik uste dut estatu batuen esku hartze imperialista guztionek batez ere eduki duen ondori izan dela hasteko Maduroren irudia zuritzea. Ze Maduro bada, bere argi eta ilun guztiak dituen lider bat, ez ezagun ahaztu baita ere, zer nolakoak izan ziren azken hauteskundeak, badakigu nortzuten aurrean, Machado eta guzti hauek, Edmundo González Urrutia izan zen berez hautagaia, baina ez dugu gehiago ikusi. Edozein kasutan, badela pertsonei polemiko bat, Hego Amerikan bertan nahiko isolatuta zegoen, eta honekin ikustu dut alde batetik lortu duela berriz ere galdutako babes horren zati handi bat berreskuratzea Venezuelan bertan, baina baita Venezuelatik kanpo ere, beraz, Zakit.
Behintzat, niri esan zorionez badugu goizeko 8ak 20 gutxitako tarte hau eta Madurori buruz humore terminoetan hitz egin dezakegu, baina lehen kanpoan edo atzo esan izun egoi. Bengoagatik pozu nintzela Maduro seriotasun puntu batekin entzun nuelako. Bai, tarteka, badaka horrek ere, mobilizatzen baldin baituzu, 2 milioi lagun milizia bat osatzeko, bezingo duzu egun oso aurpaiazoena egiten egon. Claro. Ezingo dituzu mobilizatu rumba papa horren martxan, ez da, ulertzen duenik, hori beste gotza baterako izango da. Ezakit, baina nolako rumbak izango dian Caracas'en ostiraletan, Potenteak izango dira, gero, azik eta gero, buelta egin dezakegu Caracasera, ez dakit iritsiko garen rumbara, baina, bueno, bestela improvisazio apur batekin. Jo, Landers, du, ointxe bertan, jungo zineteke Venezuelara? Ointxe bertan abian, ez Bakago bidali berezia. Venga, hausartuko naiz. Abiliko tiketanik ez etorrein duko, baina, bueno, bialtze behia zue, osartuko naiz konexioan errex. Ointxe bertan badago kompainerik Venezuelara joten denik? Baten bate gongo da, baina... Plus ultra gelditzen zen, baina... Plus ultra. Hor sartu dira ustelkeria kontuak tarteko. Ideiarik ere, zorre bidai kontuetan aditua zu izaten zara, goi? Ezin beste. Dagoeneko urrengoa antolatzen gain naiz, baina... Horien hueltatu zara Portugaletik eta dagoeneko prestatzen. Portugaleko ez izan, baina Portugalekoa azkenean berez amarekin joan bar nuen gaixoak besoa purtuta duela eta zio, bemenik eman eta nire bakarrik joan bar izan nintzen. Eta aste honetan hainbatek idatzi diate, pentsatuz, nola baita naizek bidali ninduna greba orokorraren jarraipena egitera. Erantzun baiez, bai. Nik ez dut zalantza usatu horretzi dut, bueno, hor nengoen, eta kazetaria naiz orduan. Mira, nik horrein pendiente du joatea Lisboara, han bizi nintzeneko kontu korronte iztera, 20 euro dauzkat Lisboa. Wow. Ostras. Ez dut eskatu behar, akaso dagoeneko zorra handiago da, akaso interesetan. Ez, agian orain 22 izango ditu. Bai. Eta ze bankutan? Aktibo Bank. Aktibo Banka. Hango banku bat, ez da banku ezagun bat, txikitxoa. Eta ezin daiteke emetik itxi? Aitzaki perfektu bat da Lisboara bueltatzeko bisitan. Hori da, benetako helburu hori da. Bueno, esango nuke itxasok ere ekarri duela aipagairen bat, atzo, izan ginen. Bueno, bai, pasan, atzo horren egun, egon ginen zu tabio komentatzen bertan redakzioan, ez dakit ikusi zuen Ana Obregon eta Jeffrey Epstein argazki famatua. Ez dakit, ze sentiarazi dizue. Atzo aipatzeko tan egon ginen, baina pentsatu genuen, esan genuen meloi handia giazala, baina kalabasa batzan. Ez que pentsatu nuen, arrara da atera ez izana. Nei batez graziten diena da, nola, xatunez, zehose bilatzen baita eta ia nazioarteko edabideetan, zehose ipatu dela, baina batez ere Espainian atera delako, eta Espainiako edabide batzuek ari dira esaten, nola bait, Epstein gero handiki eta ultraberats bilakatzeko gakoa izan zela Obregon familiak garaian eman zion diru hori. Bai, hori ikusi dut oso zorpetuta zagoela garai hartan eta berari eskerre ateraztela flotera. Justo, aste honetako lektura zen uste, horri buruz hitz egiten dute, eta 1991 urteko adierazpen batzuk berreskuratu dituzte. Ana Obregonek esan zuen, zoritxarrez maiteminduan nago, gizon amerikar bat da, izaera zaila duena. Begira. Eta intzaila. Bai. Nazkagarri bat. Horre, itxasok eta nik aipatu genuen, hemen, Bilboko redakzioan aritu ginen aipatzen, nola, sorpresa edo, eta badago joko bat, ez dakite inoiz aritu zareten, dela, pertsona konkretu bat, berarekin inongo zer ikusirik ez duen beste pertsona edo munduaren beste puntan bizi den beste pertsona batekin lotzea. Eta ea zenbat pausotan, zenbat tarteko pertsonetan egin daiteken lotura hori. Eta badira loturak, Badira loturak, eta hori, bai. Zaitur etortzen orain. Nik ez dekin ezen Obregon familia gainbesteko botere ekonomikoa zuen ipanekin, aberats familia zala, berastasunen neurri handi bat gaino uste dute, frankismoaren baitan ondu zela, beti bezala modu nahiko ilunean, baina egia esan geno hainbeste harritzen jakiteak elkar ezagutu zutenik. Jeffrey Epsteinek, behintzat New Yorken ezagutzen zuen, horrela, celebrity klasearen zatirik handiena. Eta orain, Ana Obregon aipatu zarek, argitaratu dituzte argazki gehiago, ez pakizue Jeffrey Epsteinen jet pribatu hau. Zema jenderiak inzizkion argazkiak bertan, eta ez altziren gohartzen nola baiteko seguru ere bazirela. Bazkeneko atera dana, bakizuen hor? NC.
Noam Chomsky. Noam Chomsky, ikaragarria. Bakizuen ordan Noam Chomsky? Ez. Bai. Bueno, alako ikerlari, bera izatez hizkuntzalaria da, baina, bueno, pentsalari bat, filosofoa, oso libertarioa ezkerreta, eta bera ere Epsteinekin... Gutxien espero nezaken pertsona da. Bueno, biak dira New Yorkeko elite juduaren parte. Eta orduan, horrek, nahi berriz ere, elkar ezagutzak noain beste harritzen, baina bai harritu nahuela pila bat jakiteak, eta dagoeneko neko zari izan da, Noam Chomsky ere gonzala, Jeffrey Epsteinen bidai horietako batean. Eta zenbat aterako diren oraindik. Bai. Horre, ez zuten esan, enaiz bat ere, adi, ibili horrekin, baina ez zuten esan Einsteinen zerrenda hori argitaratuko zutela eta atzera kontaketa zegoen. Eta dagoeneko argi berde eman zaio, teorian, Trumpek azkenean, bide eman zion, nola baita esan ezanera bera izan zela gako, baina bai, hasiera ustetzen zela Kongresuan, gero Senatuan, bakizu estatu batuetan bigan beretan eman barzaioela balekoa, eta ezberdina dira gehiengoak, baina azkenean, bai, aurrerataz, eta ez dakit zertan den guztia. Uste dut, zerrenda baino, idietz egiten Epsteinen zerrenda hori bezala, zerrenda, ez da zerrenda bat propio, baizik, eta eduki sorta bat litzatekela, argazkiez osaturikoa, baitere gutunak, eta nolabait, esandakoa, berak dena gordezula, jakinik ez, ze gertatu ziteken etorkizunean, pena bere buruaz beste egin zuela, segurtasun handiko espetxe horretan. Zu zer diozu, hiltzuten? Nik azutarean ez eta zen ez horrelako konspirazioetan sartu, baina bai zalantza garria iruditzen zidela New York erdian dagoen goi mailako segurtasuneko espetxe batean eta teorian bere buruaz beste ez egiteko protokoloa aplikatzen ziotenean, normal, honek gaina. Horrelako ziega batean eta horrelako protokolo batekin pertsona bati utzten diozu horrelako maindire bat apurtu ezakena, eta gainean baita ere nola bere burua urkatu zuen, denbora behar izan zuela, soinurik egingo zuen, ez? Ez dakit. Behintzat bai iruditzen zaita, ez naiz konspirazioetan sartuko, uste dut horrelakorik ere ez dela egin behar, baina bai behintzat itzala jaurtitzea espetxe horretako langileekiko, ez? Gozada bat da hemen goi dagoenean nazioarteko gaiak ekartzea, berak egiten dizu tertulia. Aldama bezala jo behar zuen Iker Jimenezen gana, atzo gontzela berarekin. Eta hor, bete-betean ibiltzen direla, eta berrik ere ok diarion izan direla, balos, eta... Horiek bai konspirazioak. Horiek bai, nazioarteko kontuak alde batera utzi, eta esan dugu boikota egingo diogula, baina ez jarriko dugu, Iker Gurrutxoak ekarri diguna. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz. Gaur urteko azkena nire partetik, eta badut olako kanta bat. Pasazidaten atzo, ez dut titulua ere goratzen, copy-paste project, uste dut, ez dutela izanari proiektuari, aurtengo goraka da, gor diskoetxak ateratzen zuen olako bilduma bat izatezen urterokoa. Ni gorratzen dudana 97an jaso nuen lehendabizikoa da. Bertan, buruz esango ditut, asmatzen ditu da, baina Komaren marea gora, Berritxarraken 5 urte da gero, Ken Zazpiren 2 eta 1, hemendikaten guazen, eta eskalariaken oin neure herri kantuak zeudela, esango nuke, 5 kantuak zeudela. Hor, begira, disko horri esker ezagutu dituen aipatu talde batzuk, eta gero, aurtengo goraka 2 etorri zenean, atzo erantziaten, eta nik ez duen gogoratzen, agertu zela hau. Gorka Urbizu, hemendikatekoak eta bikate taldekoak. Entzun abestia, nik uste dut urtea bukatzeko perla ederra ekarri dizu edala eta. Bada hori, urtea ondo bukatu, eta gaur, jakin, musikaria berezia izango duzuela, irratiko esatari eta kolaboratzaile ugariren kantuak, urteko kantuak entzuteko aukera izango duzuela. Ondo izan, aio!
Ikerrek aipatu du gaur musikaria saio berezia egingo duela, baina uste dut horren aurretik Pegik zerbait nahi du. Bai, Ikerrek perla batetaz hitz egiten zuen, baina guk ostra bat eskainiko diogu gure entzulegoari ondorengo kantuarekin, ez dakit zentsura mozio egin diogu kantu berri honi, inorrek ez dakit zein den, beraz kantu ezagun bat jarriko dugu. Joar, aurrera mesedez. Horra marido mingi begira horri, gurekin nahi duela Belen horri. Gora Palestina resistentzia. Gurekin nahi baduzu Belen etorri. 2025. Atera beharko duzu gonazar hori. Zato zure bilanen bileni. Zato zure bilanen bileni. Zato zuazen adora dezagun Belenen jaioen aurre derrori. Aurre derrori. Bueno, listo. Zorionak eta urte berrian. Ze polita Palestinan bukatzea. Noski? Bai. Zein aurren inguruan ari ginen? Joar, magia. Magia hautsi duzu, sentitzen dut. Bueno, nik ez diot kutsu erligiosorik atzemana bestiai. Hemen aurretaz hitz egiten dugunean, ilusioa, opariak eta alakoetaz gabiltza. Baituzu opari guztiak prest? Ez. Eta desesperatuta. Baina, bera, norbaitek zerbait alako zerbait esaten badi behizue, prest duzu hau ezak zer, esan behar duguna da, ez, gu kazetaria gara, gure espezialitatea azken ordukoa da. Hola, hau guztiak izten dira. Esaldi horrek balio dit bezitzan guztirako, Bai. Lanera iristeko ere. Gaur etorri zait, mareatuta nago ez duko saldu berandu nabe. Okerna da egia dela. Beti gabiltza, zure asko entzulek pentsatze dute 15 minutu dara mazigula hemen barruan prest, eta ez. Nik pentsat korreka egiteari utzi diote redakzioan. Jarri zizkiduten oztopo batzuk. Ematen genuen agilitiko txakutxo batzuk. Baina... Bueno, goizeko 7 eta 59 minutu ditugu, ekipo laizter egongo gara elkarrekin. Hori da. Oso ondo. Entzungo du, amaituko dugu tertuliak, kantua entzuten Gabon giro bete-betean. Gero arte. Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri naiz irratira. Nafarroak aurrekontuak eta jaitsiera fiskala dauzka exekutibo eta EH Bilduren akordioaren ostean. Aurrera egin dute Maria Txibite lehendakariaren 7. aurrekontuek. Zalba Badiola, egunon. Egunon, Pei eta egunon entzuleok aurrekontuen onarpenaren ostean Maria Txibitek azpimarratu du Nafarroak historian izan dituen aurrekonturik sozialenak direla. Nunca nuestro sistema de bienestar ha estado tan bien respaldado presupuestariamente. EH Bilduko Laura Aznalek esan du ez direla beraien aurrekontuak, baina egindako ekarpenak balioan jarri ditu. Besteak beste, 1.100 euroko gutxieneko pentsioak kenkari fiskalen bidez. Hauek ez dira gure aurrekontuak, eta hau ez da bakarrik esaldi bat. Beharrezko gehiengoa izango bagenu, Nafarroako kontuak zein neurri fiskalak
ezberdinak izango ziren. Hala ere, eta beti Nafar jendartea eta bere beharrak erdigunean jarrita, gure akordioaren bitartez tresnak ematen dizkio gobernuari politika ausartagoak garatzeko. Pepek, EH Bilduren sarraski politiko aldarrikatu du Ararteko hautatzeko bilkuran. Bigarren plano batean gelditu da Mikel Manzisidorren hautaketa. EH Bilduk bi kritika plazaratu ditu Ararteko erdaldun hautatzea eta akordioa Peperekin istea. Arkaitz Rodríguez. Ez da serioa, ez da koherentea. Goizean, Ayuso, entzun, Euskadi Euskaldun esan, eta arratsaldean Ayusoren alderdi popularrarekin adostea zer, eta esan bezala Euskararen behar besteko ezagutza maila ez daukan Ararteko bat, zeren eta Pradales jauna, entzun, Arartekoa ez da Euskaldun. Ana Basasia zelarik, Pepek hitzartzeko eskaerak burutu du, horretarako eskubiderik izan gabe, aurretiez ez duelako bere hitzartzea erabili. Bakartxo Tejeriak baleko eman dio eta horretorri da Pepeko Javier de Andresen mehatxua. Y como esta es una excepción, y la anomalía que ustedes representan, señores de Bildu, es una excepción, sepan que más pronto, más temprano, serán exterminados de Euskadi como fuerza política. Y espero que eso sea pronto, de modo que podamos convivir en libertad y que se extirpe de Euskadi esa fuerza política que llevamos padeciendo desde que se inició la democracia. Tamara Jaue, Konfebaskeko presidenteak azaldu du, errespetatzen duela, elala, besteila, ziru eta etxalde sindikatuek greba orokorra deitu izana martxoaren 17 lanbidarteko gutxieneko soldata propio baten alde, baina gaineratu du ez dela irtenbidea. Están en su derecho, pero nosotros creemos que desde luego no es la solución. Eta zierbena da, biztanleko barne produktu gordin altuena duen EAEko udalerria 539.000 eurorekin eustaten arabera. Energia elektrikoaren produkzioan eta banaketan oinarritzen da datu hau, eta atzetik Zamudio eta Olaberria dato sailkapenean. Aurreko urtearekin alderatuta bi aldaketa nagusi gertatu dira. Zierbena lehen postura iritsi da, batez ere energia elektrikoaren produkzioari eta banaketari lotutako jardueren ondorioz eta hortaz Zamudio bigarren postuan geratu da. Nazioarteari dagokienez, Ukrainaren finantzak eta helburu ostegun honetan Bruselan egindako Europar Batasuneko Kontseiluko goi bilkuran, Belgikari presio egiteko bilkura batean bilakatu zen. Herrialde honetako bankuek dituzte Rusiar funts finantzierio gehienak, eta hain zuzen, herrialde hau da, zehazki, hauek erabiltzarekiko zalantza juridiko gehien agertu duen estatua. Gauzak horrela, Bart de Wever Belgikako lehen ministroa konbentzitzeko saiakeran ibili dira Europar Batasuneko bazkideak eta baita Volodymyr Zelensky Ukrainako presidentea bera ere. Goi bilkura hasi aurretik de Weberrekin bilera pribatua egin zuen Zelenskik haren zalantzak uxatzeko helburuz. Arrisku juridikoa partekatua izango dela azaldu zion Ukrainako presidenteak eta Belgikarekin lerratuta izango direla une oro. Тобто ціннісно і юридично тут все правильно. А можна побоюватись тих чи інших судових кроків з боку Російської Федерації, але це не так страшно, як коли Росія... Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez bada nabarmentzeko jazorarik? Bai, hainbat ibilgailuren arteko istripua izan berri da G20 errepidean 10. kilometroan Donostian Irungo norantzan errepidea itxita dago eta horren ondoriozko autopilaketak ditugu Pegi. Seguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Kaskartzera egingo du eguraldiak ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira. Goizean goiz, orokorran euri gutxi botako du, naiz eta hemenka zertxo guztiko duen, baina goiz erditik aurrera mendebaldetik barrena sartuko den frontearekin, orduan euriterako joera areagotu egingo da, eta zaparrada giroa nagusituko zaigu. Zaparradak edonon emango dira, baina ugarienak normala den bezala, Kantauriar isurialdean emango dira, eta gainera puntualki ez da baztertzen mardul botatzea, naiz eta litrotan ez den gehiegi pilatzerik espero. Arratsaldeko lehen orduak antzekoak izango dira, baina arratsalde erditik aurrera pixkanaka aterunak luzatuz joango dira, hala ere Kantauriar isurialdean ez du erabat atertzerik lortuko, ego isurialdean aldiz giro lasaiagoa geratuko da. Ego haizea arro ibiliko da goizean goiz erditik aurrera ipar mendebalderarekin eta aldaketa unean bolada zakarrak utziko ditu. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko jarraituko dute, minimoak orokorra mintzat 5 eta 12 gradu bitartean errendituko dira,
Maximoak goizeko lehen orduan emango dira, Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean handituko dira maximoak, eta Ego isurialdean aldiz 9 eta 15 gradu bitartean, baina orduek aurrera ginala freskatu egingo du, eta eguraren bigarren zatean tezente seguraldi freskoagoa izatea. Espero. Joarra Izpurua teknikan, abenduak 19 da, ostirala. Informazioaren aria. Nafarroak aurrekontuak eta jaitsiera fiskala dauzka exekutiboa eta EH Bilduren akordioaren ostean. Aurrera egin dute Maria Txibite lehendakariaren 7. aurrekontuek. Aurrekontuen alde bozkatu dute gobernua sustengatzen duten PSN, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin. Aurka bozkatu dute UPNek, PPek eta talde mistoak, eta gakoa izan da EH Bilduren abstentzioa. Eztabaidan UPNeko Javier Esparzak kontseilari bakoitzaren jardunaren errepasoa egin du, aurrekontuak ez direla Nafarroarentzat aski berresteko. Este presupuesto promete y no cumple con las expectativas de los navarros. De hecho, y se lo vuelvo a repetir, si tuvieran solo un poco de vergüenza, estos serían los últimos presupuestos de esta legislatura. Guztiz bestelako hitzartzea izan du PSNeko Ainhoa Unzuk. Balioan jarri du Txibiteren exekutiboaren 7. aurrekontuak direla. Esan du politikak batasunerako gaitasuna duela eta herritarrentzako aurrekontu onak direla. Lo que se ha hecho durante todos estos años ha sido priorizar el bienestar colectivo de la población sobre la confrontación estéril, y además somos la demostración práctica de que Navarra avanza cuando entendemos que el progreso de esta tierra se construye juntando voluntades. EH Bilduko Laura Aznalek esan du ez direla beraien aurrekontuak, baina ekindako ekarpenak balioan jarri ditu. Besteak beste, 1.100 euroko gutxieneko pentsioak kenkari fiskalen bidez. Hauek ez dira gure aurrekontuak, eta hau ez da bakarrik esaldi bat. Beharrezko gehiengoa izango bagenu, Nafarroako kontuak zein neurri fiskalak ezberdinak izango ziren. Hala ere, eta beti Nafar jendartea eta bere beharrak erdigunean jarrita, gure akordioaren bitartez tresnak ematen dizkio gobernuari politika ausartagoak garatzeko. Mikel Asiain, Geroa Baiko parlamentariak argitu du bere alderdiak aurrekontuak babestu dituela osasun, industria eta despopulatzearen baitako neurriak daudelako. Kontigo Zurekin taldeko Miguel Garridok esan du aurrekontuak onak direla eta gizartea hobetuko dutela, etorkizunerako salto kualitatibo bat barnebildua dutelarik. Eta aurrekontuen onarpenaren ostean Maria Txibitek azpimarratu du Nafarroak historian izan dituen aurrekonturik sozialenak direla hauek. Nunca nuestro sistema de bienestar ha estado tan bien respaldado presupuestariamente. Eta aurrekontuak ez ezik, beherapen fiskala onartu dute Nafarroko parlamentuan. Ekimenak PSN, Kontigo Zurekin eta Geroa Bairen aldeko botoak izan ditu, EH Bildu eta UPN abstenitu dira eta PP zein talde mistoko parlamentariek aurka bozkatu dute. Pertsona fisikoaren errentaren gaineko zerga jaitsi egingo da. 17.000 euro izango da zerga deklaratzeko erreferentziazko errenta, eta kenkariak aplikatzeko muga 32.000 eurora igo da. Neurri honek 320 milioi euroko kostua izango du foru ogasunentzat. Bestalde, sozietate zergan 25% karga aplikatuko da Nafarroarekiko atxikimendua adierazten duten enpresentzat, ala nola arrazoi ekonomikoengatik erteak ez aplikatzeagatik. Hala ez bada, tributua 28%koa izango da. Eta Gasteizko legebiltzarrean berriz, PPek EH Bilduren sarraski politiko aldarrikatu du Ararteko hautatzeko legebiltzarreko bilkuran. Bigarren plano batean gelditu da Mikel Manzisidorren hautaketa eta PSek dio Ararteko euskalduna eskatzea euskaraz ez dakien gizartearen zati handi baten aurka eraso egitea dela. EAJ, PS eta PPren botoekin legebiltzarrak Mikel Manzisidor hautatu du Ararteko berria, Manu Lezertu ordezkatuz. EH Bilduk bi kritika plazaratu ditu, Ararteko erdaldun hautatzea eta akordioa PPrekin iste. Arkaitz Rodríguez. Ez da serioa, ez da koherentea. Goizean, Ayuso, entzun, Euskadi Euskaldun esan, eta arratsaldean Ayusoren alderdi popularrarekin adostea zer, eta esan bezala Euskararen behar besteko ezagutza maila ez daukan Ararteko bat, zeren eta Pradales jauna, entzun, Arartekoa ez da Euskaldun. Ana Basasia zelarik, PPek hitz hartzeko eskaera gauzatu du, honetarako eskubiderik izan gabe aurretiaz ez duelako bere hitzartzea erabili. Bakartxo Tejeriak baleko eman dio, eta horretorri da PPko Javier de Andrés mehatxua.
Y como esta es una excepción, y la anomalía que ustedes representan, señores de Bildu, es una excepción, sepan que más pronto o más temprano serán exterminados de Euskadi como fuerza política. Ondoren, PSeko Ekainrikok hitz hartu du, bere esanetan Bilduko legebiltzarkidaren hitzak gizarte erdaldunaren aurkako erasoa dira. Lo que nos llama la atención es que una vez más haya fuerzas políticas que quieren contraponer derechos. Derechos lingüísticos contra derechos humanos en esta ocasión. Y eso es simple y llanamente lamentable e inaceptable. Hoy las palabras del portavoz de Euskal Herria Bildu atentan directamente contra una gran parte de la sociedad vasca que no hablamos euskera. Aferaren ostean, Bilduk iragarri du neurri politiko zein legalak aztertuko dituela, legebiltzarreko mailari neurriak eskatu dizkio. Informazioaren aria. Ameriketako estatu batuak Turkia, Egipto eta Katarreko bitartekarien arteko bilera izango da ostiral honetan Gazan su-etenaren bigarren fasera igarotzeko baldintzak ematen ote diren aztertzeko. Ironikoa badirudi ere, su-etena etengabe urratu duen estatu sionista da fase berrira igarotzeko interes handiena duena, akordioak diona errespetatu gabe beti ere. Goibelategi, egunon? Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak. Katarrek eta Egiptok Donald Trumpen gobernuak diseinatutako planaren urrengo fasera igarotzea eskatzen dute. Bigarren fase horrek Israelgo armada erretiratzea, Hamas armagabetzea, trantsizio agintaritza bat sortzea eta nazioarteko indar bat edatzea aurreikusten du. Israelek jada adierazi du bigarren fase horretara igaro nahi dutela. Hori bai, funtsezko diren baldintzetako bi betegabe. Armada sionistak ez baitu erretiratzeko inolako asmorik, are gehiago azken egunetan Gaza bitan zatitzen duen lerro horia Israelen muga berritza dio dute armadako goi kargudunek. Era berean indarkeria erabiltzeko eskubidea mantendu nahi du Israelgo armadak euren segurtasunarekiko mehatxurik identifikatzen badute. Testuinguru honetan Hamasek azpimarratu du bigarren fasean negoziatzen hasi aurretik Israelek lehenengoaren urraketak gelditu behar dituela. Su-etenaren alde bakarreko 800 baino gehiago urratza erregistratu dira eta 397 hildako gutxienez Palestinarren artean. Horrekin batera laguntza humanitarioa akordioak aurreikusten duen maila sartzen uztea eskatzen du mugimendu islamistak, Israelek adostutakoa baino kopuru askoz ere txikiago bat uzten duelako sartzen zerrendara. Bien bitartean gutxienez 17 lagun hil dira joan den astetik Gazan hotzaren eta euriten ondorioz. Dozenaka eraikin erabat erori dira, 80 baino gehiago partzialki, eta desplazatuen oihalden den 80 kaltetuak edo erabat suntsituta daude. Azken orduetan gainera Gazako osasun zerbitzuek baieztatu dute 29 eguneko haurtxo bat hildela Jan Junisen baldintza hauetan. Eta gazatarren genozidio ikertzaren aurka dagoela berretxiz, Israel genozidio eta gerra krimenengatik ikertzen ari den nazioarteko zigor auzitegiko beste bi epaileri zigorrak ezarri dizkia Ameriketako estatu batuetako gobernuak. Epaitegi honek berriki atzera bota du Israelgo estatuak aurkezturiko azken helegitea gaia ikertzeko eskumena duela berretxiz. Ameriketako estatu batuetako idazkari Marco Rubiok erabaki politizatu izan dela salatu ostean, erabaki du Trumpen administrazioak nazioarteko zigor auzitegiko bi epaile zigortzea. Zehazki, Goka Lordikpatnitze Georgiarra eta Erbelen Baulsuren Damdin Mongoliarra dira zigortutakoak. Washingtoneko hartarazi du nazioarteko zigor auzitegiak Israel ikertzeko egindako saiakera bakoitzari erantzuten jarraituko diola. Aipatu erakundeko 3 fiskal eta 6 epaileri ezarri dizkiete jada zigorrak Ameriketako estatu batuetatik, baita Francesca Albanese nazio batuen erakundeko kontalariari ere. Eta testuinguru honetan esango dugu baitare, Gabonen atarik honetan, Gernika Palestina herri ekimenak elkartasun aktibora batzeko deia luzatu di Euskal Herriko eragile zein norbanakoei. Horretarako besteak beste zapi solidarioak erabiltzeko gonbita luzatu dute, aferari ikusgarritasuna ematen jarraitzeko eta oraindik zapirik eskuratu ez duenari erosteko deia egin diote laguntza ekonomikoa Palestinara heltzeko modua delako. Itxaso Leon. Ibon Meñika eta Eneko Gerrika Beitia Gernika Palestina herri ekimeneko kideek Bilbon egin dute agerraldia. Meñikak zehaztu duenez datozen egunetan esango dute non eta noiz izango den Gabonetan zehar zapiak erosteko aukera. Mundu Bat Fundazioko presidente ere baden Gerrika Beitiak eman du testuinguruaren berria azaldu duenez, su-etena indarrean badago ere, azken astean aire erasoak, bombardaketak eta tiroketak egon dira Gazan eta bortxazko desplazamenduak 783.000 baino gehiago dira ordutik. Gainera, negua gogorra da Palestinan eta denboraleak 14 pertsona hilditu dagoeneko. Gehitu behar diogun realitate bat da, denboraleen ondorioz, are kaltegarriagoa eta are lasgarroa bihurtzen ari dela gaur egun Gazako
errealitatea. Egoera ekonomikoa ere latza da, langabezia tasa 80%tik gorakoa baita eta ondorioz etxe gehienetan ez dute oinarrizko beharrak asetzeko baliabiderik. Berez, etxerik ere ez daukate askok, kanpindendetan bizi dira nola edo hala euriteetatik babesteko. Hain zuzen, Meñikak adierazi duenez, 300.000 kanpindenda falta zaizkie. Gerrikabitiak adierazi du Palestinatik heltzen aritzaien informazioaren arabera, premiazkoa dela elikadura eta nutrizio segurtasun mailak handitzea eta bizirauteko larrialdi jarduerak nabarmen handitzea. Izan ere, Israelek 230 arrantzale hil ditu Palestinarren biziraupena are gehiago oztopatuz. Bake plana abian egonda ere, Gazan egoera latza da. Lehenengoz, ez dagoela Gazako zerrendaren blokeoa edo UNRWAri ezarritako murrizketak amaitzeko deirik. Plan horretan hori ez da adierazten. Bestaldetik, ez dagoela Palestinako biztanleriaren beharrei erantzuteko plan humanitariorik dagoen egoera, ez? Eta plan horrek ez dio eskatzen Israeli mugako pasabide guztiak laguntza humanitariorako irekitzea edo elektrizitatea, ura eta arreta medikoa bezalako funtsezko zerbitzuak guztiz berrezartzea. Plana gainera ez du jorratzen Israelek ezarritako genozidioa, okupazio ilegala eta apartheid sistema amaitzea. Meñikak azaldu du Palestinan egoera hori izanik 200 bat direla Euskal Herrira etorri diren palestinare errefuxiatuak. Bereziki azken hilabeteetan iritsi dira eta aurre ikusten dute aurrerantzean gehiago izango direla. Horregatik adierazi du herri ekimenak zubilana egiteko eta datozenekiko elkartasuna antolatzeko determinazioa duela eta hasi direla dagoeneko eragile desberdinekin batzen. Gure aldetik, gure konpromisoan berresten gara ez, Gernika Palestina bezala. Beti ere, hastapenetik aipatu genuen bezala, Palestina herriari babesa adierazten jarraituko dugu. Elkartasunaren adar guztiak baitere gaur egun Palestina errefuxiatu Euskal Herrian bizi diren horiekiko baitere arreta berezia eskaintza aldera planteatzen jarraituko dugu. Eta nolabait ere Euskal Herrian dauden indar biziak arlo instituzional, kultural, politiko, akademiko, sindikal, sozial guzti horiek aktibatzen jarraituko dugu. Une honetan, inoiz baino gehiago, Palestina herriak bere ondoan izatea sentitu behar gaituela. Eta ibaitik itsasora lelopean, Makean azaroan antolaturiko egunaren gehigarriz, abenduaren 20an Palestinari elkartasun uholdea azaltzeko mobilizazioa deitu dute Baionan iparraldea Palestinarekin kolektiboko kideek. Larunbat goizeako 11etan abiatuko da mobilizazioa iragan azaroko egunaren ostean. Ibaitik itsasora Palestina libre izatearen aldeko aldarria zabaltzen jarraitzeko asmoa erakutsiko du kolektiboak Lapurdiko hiriburua. Mobilizazioaren deitzaileek aipatu dute Ipar Euskal Herrian ere badirela genozidioaren Israelekin elkarlanean ibiltzen diren enpresak, hala enpresek baliatzen duten armagintzako ekonomia genozida salatu dute kolektiboko kidek, zehazki 3 enpresa aipatuz, lauak, Safran eta Dassault. Eta Ukrainaren finantzak eta helburu, zehazki Bruselan egindako Europar Batasuneko Kontseiluko goi bilkuran, Belgikari presio egiteko bilkura batean bilakatu zen, herrialde honetako bankuek bai dituzte Rusiar funtsa finantzero gehienak eta Belgika da, zehazki hauek erabiltzearekiko zalantza juridiko gehien agertu dituen estatua. Bai, Errusiako Banku Zentralak ez doztu dituen Errusiako funtsetatik 90.000 milioi euroko interesik gabeko mailegua eman diote Europar Batasuneko estatu kide gehienek Ukrainari 2026tik 2027ra. Izan ere, Kiev kaudimen ekonomikorik gabe gelditzeko arriskua oso erreala da uneotan eta mailego horrekin Ukrainak aldi horretarako behar dituen 126.000 milioien ia bieren estaliko lirateke. Diote proposamenaren sustatzaiek Kievek itzuliko lukela diru hori Errusiak gerragatiko kalte ordainak ordaintzea onartzen baldin badu gerraren ostean. Oztopo nagusia ostegun iluntzean, Belgiako gobernuak aukera horri jarritako betoa zen. Euroclear Belgiar enpresak gordetzen ditu Errusiari zuzutako 210.000 milioi euroen zatirik handiena eta beldur dira erabakiak izan ditzaken ondorio juridikoez. Era berean epe luzera sordezaken mesfidantzaz ere ohartarazi dute Belgikatik Txinak besteak beste bere aktiboak beste banku batzutara eramateko aukera aztertzen ari baita Errusiako funts horiek mobilizatuko balira. Belgikarekin batera Maltak, Italiak, Hungariak eta Txekiar Errepublikak ere euren kontrakotasuna agertu dute, baina arrazoi ezberdinei tiraka.
Belgika bestelako aukera bat defendatzen du, Ukraina finantzatze aldera, eurobonoak jaurtitzea, alegia, Europako Batasunak zor publikoa erabiltezala. Aukera hori, ordea, zuzenean baztertu dute Europako Batasuneko estatu zorpetuenek, tartean Alemaniak edota Frantzia eta Espainiako estatuek. Gauza korrela, Bart de Wever, Belgikako lehen ministroa konbentziteko saiakeran ibili dira Europar Batasuneko bazkideak, eta baita Volodymyr Zelensky Ukrainako presidentea bera ere. Goi bilkura hasi aurretik, de Weverrekin bilera pribatu egin zuen Zelenskik haren zalantzak uxatzeko helburuz. Arrisku juridikoa partekatua izango dela azaldu zion Ukrainako presidenteak eta Belgikarekin lerratuta izango direla une oro. Тобто ціннісно і юридично тут все правильно. А можна побоювати. Bilkuraren osteko prentsaurrekoan Zelenskik errusiar funts horiek Ukrainari ematea funtsezkoa dela azaldu zuen Ukrainak Europa defendatzen jarrai dezan. Badirudi Belgikaren jarrera leundu zutela Europako Batasuneko bazkidek, baina osteguneko kontseiloaren bilera amaitu orduko ez zuen argi berderik eman Belgikak. Informazioaren aria. Estatuaren bide beretik departamentuak 50.000 euro gutxiago emango dizkio euskararen kultur erakundeari. Gainera, Estatu frantsesak heldu den urtean murrizketa mantenduko duela ziurtatu du. Katixa Dolare zaldun bidek ekeren lehendakariak Mediabask edabideari azaldu dionez, elkargoak, departamentuak, eskualdeak eta estatuek bakoitzak 196.000 euroko ekarpena egin izan diote kultur erakundearen aurrekontuari azken 10 urteetan. Horrez gain, eskualdeak ez ezik beste 3 instituzioek ere ekimen zehatzetarako laguntza eman diote. Gainera Jaurlaritzak 2026an 10.000 euro gehiago ezarriko dituela zehaztu du, 90.000 eurotik 100.000 eurora iraganez. Gauzak horrela, galerak eta emendatzea kontuan hartuz 2024 arte jaso izan duena baino gutxienez, 70.000 euro gutxiago jasoko ditu ekek 2026an. Hala, departamentuari harridura eta ez ulertzea adierazi dizkio kultur erakundeak eta galdegin du ea funtzio soziala eta egiten duen lana zalantzan ezarria dela ohartzen den. Eta kontseiluak dei egin du heldu den abenduaren 27an Bilboko Miribila euskaltzalez betetzeko euskararen aurkako aldarraldi judizialari aurre egiteko azaldu dutenez, helburu aldarraldi judizialaren azken gordintzeari etena jartzea da. Kontseiluak adierazi du euskararen normalizazioa blokeatuta dagoela eta egoera ez dela geldialdia soilik baizik eta atzera pausoa. Gainera ohartarazi dute eztabaida politikoa epaitegietara eramaten ari dela botere judiziala. Datu kezkagarriak ere eman dituzte. Azken 2 urteetan 100 sententzia baino gehiago izan dira euskararen normalizazioaren aurkakoak. Astero batez beste sententzia bat. Horrez gain epaileen 6 soilik dauka euskaraz jarduteko gaitasuna egiaztatuta eta epaiketen 0,1 ere ez da euskaraz egiten. Nabarmendu dute, oldarraldia ez dela kasualitatea, euskararen normalizazioaren aldeko bultzada berria indartzen ari den unean gertatu baita. Eta fiskaltzak erretiratu egin ditu Zestoako 6 bizilagunentzat eskaturiko espetxe zigorrak Donostian epaitzen ari dira auzipetuak elkartasun feministagatik egindako ekintzak direla eta fiskaltzak eta akusazio partikularrak 4 eta 5 urte arteko espetxe zigorrak eskatua zuten arren, azkenean, fiskaltzak erabaki aldatu du. Salatzailearen bikoteoiarentzat absoluzioa eskatu du eta emakumeari babesa eman zioten 5 herritarrentzat isunak proposatu ditu 8 hilabetez, eguneko 6 euroko isuna. Fiskaltzaren arabera ez da frogatu integritate moralaren aurkako deliturik, baina bai ertxatze delitu eta hori dela eta bere horretan mantendu ditu isun eskaerak. Akusazio partikularrak berriz 5 urteko espetxe zigorrari eutsi dio defentsak absoluzioa eskatu du. Eta epaiketa gaur bertan bukatuko da, orduan alde guztiek azken ondoriak aurkeztuko dituzte eta akusatuek azken hitza hartzeko aukera izango dute, sententzia heldu aurretik. Bestalde, esan beharra dugu baita emakume batek salaketa jarri duela Adolfo Suárez, Espainiar gobernuko presidente ohiaren aurka, nagusikeriaz eta larderiaz egindako abusu eta sexu eraso jarraituengatik.
Salaketan jasotzen denez, gertakariak emakumeak 17 urte zituenean hasi ziren, 1982ko azaroan eta 1985ko amaierara bitartean luzatu ziren. Bai 2014an hildako abokatu eta poliziaren bulego profesionalean, baiaren etxebizitza partikularrean. Salatzaileak deskribatzen duenez, 3 urte horietan ukituak jasan zituen, felazioak egitera behartu zuen, akusatuak bere gorputzean eiakulatu zuen eta koitoa bortxatzen ere saiatu zen. Hori guztia bere baimenik gabe eta larderiaren eta nagusitasun abusuaren ondorioz. Idazkian gogora ekarri du halaber, Suarezekin bere bulego profesionalean izandako lehen topaketan hark esan ziola, bai berak eta baita Juan Carlos Erregeak ere bazekitela aldez aurretik otsaiak 23ko kolpea emango zutela eta tropek gorteetara iristeko behar izan zuten denboran, Valentziatik irten zirela uste zenetik, bazekitela kolpeak porrota egin zuela, eta horregaitik geratu zela hain lasai bere eserlekuan eserita eta esan zuen ez zuela inungo meriturik. Informazioaren aria. Espainiar gobernuak Iruña eta Altsasu arteko abiadura handiko trenaren plataformarako informazio azterlana sustatu du, baina ez du zehaztu Euskal Y-rekoarekin lotura Ezkiotik ala Gasteiztik burutuko den. EH Bilduk errefusatu du azken aukera hau eta denon trena aukera aldarrikatu du trenbide sozialago bat sustatuz. Espainiako Garraio eta Mugikortasun Jasangarriko Ministerioak jendaurrean jarri du Iruña eta Altsasu arteko abiadura handiko trenaren informazio azterlana. Laster argitaratuko da estatuko aldizkari ofizialean. Azterketaren helburua Nafarroako hiriburuaren eta Euskal Y-rekoaren arteko korridorearen Iruña Altsasu lehen zatiaren trazadura alternatibak aztertzea da. Alternatiba horiek bateragarriak izan beharko dira. Altsasutik Euskal Y-rekoarekin lotu arteko urrengo tartearekin konexio puntua Ezkio edo Gasteiz izango den alde batera utzi da. Horrela, proiektua faseka egitea posible izango da lehen tarteak eskaintzen dituen bidaia denboren hobekuntza aurreratu eta bigarren tartearen garapena baldintzatu gabe. Proposatutako bi alternatibek Olatzagutia, Altsasu, Urdiain, Iturmendi, Bakaiku, Etxarri Aranatz, Arbizu, Lakuntza, Arruazu, Uarte Arakil, Iraineta, Arakil eta Hitza herrien udal mugarteak gurutzatzen dituzte. EH Bilduk kritikatu du Madrilgo gobernuak Iruña eta Altsasu artean abiadura handiko plataforma berri bat eraikuntzan aurrera egitea eta aurkeztu berri duen denon trena alternatiba defendatu du. Arakileko alkateak Oiana Olaberriak inguruko herriei ia edenak proiektuaren aurka agertu direla azpimarratu du eta ezarri nahi dieten eredu bakar eta uniforme horren aurrean trenbide sarea modernizatzearen, trenbideko salgaien garraioa sustatzearen eta Nafarroako eta Arabako geltokien arteko konexioak eta maiztasunak hobetzearen aldeko apustua defendatu du. Azaroaren amaieran ere kongresura alternatiba eraman zutenean ildo horretatik mintzatu zen Olaberria. Badago Miranda eta Iruña arteko egungo trenbide korridorea modernizatzeko aukera egokia. Gaur egungo erronkei modu erabilgarrian, jasangarrian, azkarrean eta errentagarrian erantzunez. Arduraz jokatuz, lurralde kohesioa bermatuko duen garraio eta mugikortasuna da alternatibaren funtsa. Ingurunea, babestuz eta herritarrentzat onura sozial eta ekonomikoa ekarriz. EH Bilduk aurkeztutako denon trena alternatiba Araba eta Nafarroako tren publiko eta sozialaren aldeko herri plataformek 2022an bultzatutako ikerketan oinarritzen da. Dauden mugikortasun eta garraio beharrei modu eraginkorrean erantzuteko tresna gisa. Azterlanaren arabera egungo korridorearen modernizazioak aukera ematen du hiriburuak eta herriak denbora lehiakorretan lotzeko eta kalitatezko tren publiko eta sozial bat izateko tokiko geltoki berrituekin. Bestalde, abiadura handiko trenak hiriburuak bakarrik konektatuko lituzke. Herrietako biztanleak baztertuz, ezingo lirateke merkantziak garraiatu eta gainera ingurumenean eta naturan kalteak eragingo lituzke. Proiektuaren kostu ekonomikoa kontuan izan gabe noski. Eta Bizkaiko Foru Aldundiaren txosten batek zalantzan jarri du Abantoko Las Carreraseko saihesbideren proiektua Aldundiko ondare naturalaren zerbitzuak dio alternatiben azterketa ez dela nahikoa eta ez dagoela behar bezala oinarritua ikuspegi teknikotik. Azpiegituren sailak aldaketa sakonak egin beharko ditu proiektuan aurrera egin nahi badu. Gainera, dokumentuak azpimarratu du ingurumen teknikariek aurretik egindako oharrak ez direla kontuan hartu eta edozein aldaketak ondare naturalaren txosten berri bat beharko duela. Ondorioetan
inguruan, Aldundiak berak ohartarazi du saihesbidearen trazadurak eragin nabarmena izango lukeela Natura 2000 sareko konektibitate ekologikoan eta babestutako gune naturalean. Horregaitik aldaketa funtseskoak eskatzen ditu fauna basatiarentzat iragazkortasun ekologikoa bermatzeko. Txostenak dioenez, proiektuak esi ekologiko berri bat sortuko luke. Eta goizeko 8:00 direla esan beharra dugu. Miriam Nurberg zentu da, aste honetan New Yorken 100 urterekin. 1952tik Mario Salegi Euskal Errefuxiatu eta aktivistaren bikotekide izandakoa. Holokaustoak zehazki, familia judu bateko zen Nurberg, Espainiako Bigarren Errepublikako militante komunista zen Salegi, bere alderdia utzi zuen ANV-en afiliatu eta Eusko Indarra batalioian borrokatzeko. Frankismoaren garaipenaren ostean aliatuentzat lan egin zuen espioitza saretan, ontzi estatu batuar batek New Yorkera eraman zuen arte. Ameriketako estatu batuetako armadak Ozeano Barean egindako kanpainan parte hartu zuen Bigarren Mundu Gerran eta Euskal Herrira bueltatu zenean eta Euskal Diasporarekin harremanetan ibili ostean Nurberg ezagutu zuen New Yorkeko nazioarteko brigadei egindako omenaldi batean eta orduz geroztik Euskal Kausaren aldeko era guztietako ekintzak partekatu zituzten publikoak zein klandestinoak. 1977 urtetik aurrera aldizka Euskal Herrira etorri ziren biak eta New Yorkeko etxea aterpe ere izan zuten, bertan Ameriketako estatu batuetan bizi bilbidea hasteko prestatzen ari zinentzat, Maria Zamakola, Bernardo Atxaga, Aino Arteta edota Mirentxu Purroirentzat. Salegiren errautsak Euskal Herriko mendi batean bota zituzten 2005 urtean, Miriamenak ere leku berdinan botako dituzte berak alaskatua. Tamara Jaue, Confebaskeko presidenteak azaldu du errespetatzen duela Ela Lab, Esteilas, Hiru eta Etxalde sindikatuek greba orokorra deitu izana martxoaren 17 lanbide arteko gutxieneko soldata propio baten alde, baina gaineratu du ez dela irtenbidea. Jauek prentxaurrekoa eman du ostegun honetan Bilbon eta patronalak koiunturari buruzko txostena aurkeztu du. Kazetarien galderei erantzunez, Hego Euskal Herrian martxoaren 17 deitu den greba orokorrari buruz hitz egin du. Patronaleko presidenteak adierazi du sindikatuek greba deitzeko hartutako erabakia errespetatzen duela, baina ez dela irtenbidea. En su derecho, pero nosotros creemos que desde luego no es la solución. Ildo horretan, Confebaskek lanbide arteko gutxieneko soldatari buruz duen jarrera argi dagoela adierazi du, eta nabarmendu du elkarrizketa eskaini dutela elkarrizketa sozialaren mailan eta enpresaren lehiakortasunari eragiten dioten beste gai batzuk ere jorratu dituztela. CEOek proposatutako 1,5% lanbide arteko gutxieneko soldataren igoerari buruz duen iritziari dagokienez adierazi du igoera hori gobernuak funtzionarioei egiten dien igoeraren ildotik doala. Eta zierbena da, biztanleko barne produktu gordin altuena duen EAEko udalerria 539.000 eurorekin Eustaten arabera. Energia elektrikoaren produkzioan eta banaketan oinarritzen da datu hau eta atzetik Zamudio eta Olaberria datoz. Aurreko urtearekin alderatuta bi aldaketa nagusi gertatu dira. Zierbena lehen postura iritsi da batez ere energia elektrikoaren produkzioari eta banaketari lotutako jardueren ondorioz eta hortaz Zamudio bigarren postuan geratu da. Gainera, Añanako eskualdeko Berantebila top 10ean sartu da manufaktura industriari esker, batez ere aeronautika industriarako garraio materialen fabrikazioari esker. Eta Laboral Kutxaren azken txostenaren arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak 1,8% industria hazkunde izango dute. Hazkunde moderatu izango da, baina Europako industriak bizi duen ahultasunaren gainekoa. Txostenak jasotzen duenez, lurraldeek urte hau 2,8% barne produktu gordinaren hazkundearekin itxiko dute, eta 2026 urte argi eta garbi onuragarria izango da ekonomiaren bilakaerarako. Testuinguru ekonomiko globala hala ere, erronka handiek markatzen dute. Eskaintza sok iraunkorrak, zartze demografikoa, trantsizio energetikoa eta olatu teknologiko berria. 2025 kanpo tentsioz beteriko urtea izan dela azaldu dute, baina 2026an ziurgabetasunak pixkanak argitzen joango direla. Hori bai, datorren urteko lehen segilekoan oraindik ere nabarituko dira politika protekzionisten ondorioak. Lan merkatuari dagokionez, enplegu sorrera 1,7% ingurukoa izango da eta langabezia tasak behera egingo du. Estatuan 9,8%, Euskal Autonomia Erkidegoan 6,6% eta Nafarroan 6,9%. Eta Petronorreko sindikatuek bukatutzat eman dute 83 egunez luzatu den greba mugagabea, erabakia enpresaren zuzendaritzarekin
enpresarekin lorturiko akordio baten ondoren hartu dute eta horri esker negoziazio maila berriro martxan jarriko da. Ela sindikatuak jakinarazi duenez, Petronorrek gatazka konpontzeko bide judiziala baztertzea eta hitzarmen kolektiboa berritzeko negoziazioei ekitea onartu du. Hala ere, sindikatuak ohartarazi du lan baldintzetan hobekuntzarik lortzen ez bada, etorkizunean mobilizazio berriak deitzeko aukera ez duela baztertzen. Grebaren helburua langileek salatzen zuten lanaldiaren luzapen ezkutua zen, muskizko findegiko sarreran jarritako aldakela berrien erabilerarekin lotuta. Sindikatuen esanetan, neurri hori lan harremanen eta instalazioen narriaduraren adibide argia zen. Kirol aria, naiz irratian. Eta goizeko 9:25 gutxi direla, kirol kontuak aipatu beharra dauzkagu. Petronorreko sindikatuek bukatutzat eman dute 83 egunez luzatu den greba mugagabea. Erabakia enpresaren zuzendaritzarekin lortutako akordio baten ostean hartu dute eta horri esker negoziazio maila berriro ere martxan jarriko da. Lander Martínez, egunon. Barkatu. Nastu naiz, sentitzen dut entzuleok, baina kirolari buruz hitz egin behar dugu, atletiki buruz hitz egin behar dugu, eta esango dugu atletike kutxeta bat irabazi duela hauren seren aurka Okauteko zelai lokaztuan izandako norgehiagokan orain bai. Lander Martínez, egunon. Egunon. Estu hasi da atletik Euripean, Iñaki Williamsek eta Urko Hitzetak hainbat barnekaldi egin dituzte, baino ez dute asmatu azken metroetan erabaki okerrak hartuta. Guruzetak Nico Williamsek eta batez ere Berengerrek ere izan dituzte aukerak, baina ezin. Luzapenaren lehen zatiaren azken asperenean iritsi da atletiken gola. 106. minutuan, Berengerrek ateratako falta Paredesek buruz utzi dio Jauregizarri eta Bermeo Gordilariak boleaz eskuadratek sartu du. Beti da sentsazio oso politxa atletik egaz gola sartxie, gehiago ekipuri lagunduteko eliminatoizi pasateko da... Ernesto Valverde entrenatzaileak ere onartu egin du zailtasunak izan dituztela haurien semendean hartzeko zelaiaren egoera txarra tarteko. Nos ha costado adaptarnos un poco al campo hasta que hemos empezado a coger un poco más de juego ahí en el medio. Al final una pelea terrible y bueno, estamos en la siguiente fase. Baipatzen den moduan, gaizki esanak barkatu eta ondo esanak gogoan hartu. Eskerrik asko, Lander. Gero arte. Nekazaritza ekologikoan argi dugu. Zigilo ekologikoa ofiziala da eta ziurtatzen du produktua benetan zainduta dagoela. Osasuntsua eta naturala, barazkiak lurrean hastea eta ganadua aire zabalean bizitzea da. Hau da logikoa, ekologikoa. Nire erreleboari lur emankorra eta etorkizun hobea eskaini nahi dizkiot. Zuk ere argi baduzu, kontsumitu elikagai ekologikoak. Ekologikoa dena hobetzeko. Informazio gehiago ekolurra.eus. Euskotrenek jakinarazten du. Badator Santo Tomas. Zatoz Euskotrenekin Euskal Nekazal jaiaz gozatzera eta ahaztu autoa. Zerbitzuak gau eta egun trenez eta metroko 3. linean. Informatu ordutegiei buruz webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Iludunak izan nahi duzue? Bai, ala bai! Bai! Gaur hemen Pompairez kripto txampon berria aurkeztu nahi dizuegu. Ez da kriptotxampon eskaintza bat. Pompairez du izena. Eta abenduaren 21ean, Iruñeko Antzerki Eskolan bertatik bertara ezagutu halko duzue. Zer den? Humorea, elkarrizketak, musika eta euskalko moderna. Eta beste 11 kontu. Dizu horrek atzaka ematen? Pompairez umore ikuskizuna. Abenduaren 21ean 7 Iruñeko Antzerki Eskolan. Xabier Rolano, Maria Blanco, June Gabarain, Antoni Iriarte eta Xabin Fernandezekin. Abenduaren 21eko Iruñeko ikuskizunerako sarrerak salgai irratia.naiz.eus webunean. Ni monologoak eta guionistak ez txarra naiz. Ni idazten ega iruaren moratean, no? Idazten ez da gidelako. Eta urtarrietik aurrera, naiz irratian. Arratsaldeon guztioi. Ongi etorria. Benvinguts, benvinto, welcome, Pompairez ikuskizunera.
4:30 Master Laboral Kutxa txapelketak final berria izango du igande honetan. Amaia Aldaik eta Enara Gamindek neurtuko dituzte indarrak Gernikako Santanape pilotalekuan. Bizkaitarren arteko leian, Dimoztarrak bere 4. txapela bilatuko du Kaiolan, 18 urteko Laukiztarrak falta zaizkion txapel bakanetako bat eskuratzeko borrokatuko duen bitartean. Naiz irratitik ere bertan izango gara, eguerdiko 12etan hasita, Nora Mendizabal pilotaria, Ane Urkiri naizeko zuzendaria, eta nineu Jon Garate ariko gara kontakizun lanetan. Bizi gurekin 4:30 Master Laboral Kutxako finala, abenduaren 21ean, eguerdiko 12etan, Naiz irratian. Bertsozaleak sarie. Kotxean zoazie Bizkaiko bertsolari txapelketako finalera. Onik heldu sarie, baina konturatu sarie denboran atzera egin dozuela eta mende honen hasierako final batean zagozie. Ez, mende hasierako ez. 2025ko Bizkaiko bertsolari txapelketako finala izango da larunbat honetan, eta Naiz irratian zuzenean jarraitu alko duzue. Aitor Bizkarra Ruiz. Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola. Gorka Pagona Barraga Agorria. Jone Uria Albizuri. Oiana Bartra Arenas. Onintza Enbeita Maguregi. Saber Altube Sarreon Handia. Zabat Gaiete Beitia Abaroa. Larunbata abenduak 24:00 hasita, Bilboko Kasillatik, Eli Pagola, Andoni Rekondo eta Eneko Abasoloren eskutik. Taia hurrengoan agertzen garen etorkizunean. Bizkaiko bertso finala, Naiz irratian.
Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko bederatzea laurden gutxi hasi beharra dugu analisi maila eta oraingoz gurekin da Unai Fernandez de Betoño arkitekta barkatu. Egunon, zer modu zaude? Egunon, Unai? Bueno, dirudi gaurkoan bakarrik gelditu garela. Bueno, konponduko ditugu segituan konexio kontu horiek. Unai, entzuten algaituzu? Musika pur bat mesedez. Eta zute bat izan da behar, baina ezinezkoa da, jada. Bizu ziri dauz hemen, batzuta bat niretzat. Eta zute bat izan da behar, baina ezinezkoa da, jada. Bizu Eta zergaitik ez dugu bigarren aldiz hasiko gaurko analisi maila. Izan ere heldu zaigu tenorea eta oraingoz gurekin da Unai Fernandez de Betoño arkitektoa. Egunon? Bai, egunon Pelli, zer moduz? Ongi, zure ondo? Ondo, hemen itxaroten ja gabonak, ederki. Hori da, gu ere ala gabiltzago izan kantuan eta guzti biligera. Baina orain, gaurkotasunari heldu beharra diogu, kontseiluak dei egin baitu, abenduaren 27an Bilboko miribila euskaltzarez betetzeko euskararen aurkako oldarraldi judizialari aurre egiteko. Azaldu dutenez, helburu oldarraldi judizialaren azken gordinketari etena jartzea da, Lander. Bai, kontseiluak adierazi du euskararen normalizazioa blokeatuta dagoela eta egoera ez dela geldialdia soilik baizik eta atzera pausoa. Gainera ohartarazi dute eztabaida politikoa epaitegitara eramaten ari dela botere judiziala. Datu kezkagarriak ere eman dituzte, azken 2 urteetan sententzia baino gehiago izan dira euskararen normalizazioaren aurkakoak. Astero batez beste sententzia bat. Horrez gain, epaileen 6% soilik dauka euskaraz jaruteko gaitasuna egiaztatuta eta epaiketen 0,1 ere ez da euskaraz egiten. Nabarmendu dute, oldarralia ez dela kasualitatea, euskararen normalizazioaren aldeko bultzada berria indartzen ari den urnean gertatu baita. Azken agerraldian gauzatu diren salaketen berri izateko ere gurekin da Manex Mantxola Euskalgintzaren kontseiluko koordinatzaile. Egunon? Bai, egunon. Aipatu duzu egunero badela sententzia bat, esperru judizialetik arago, nola baldintzatzen duenek Euskalgintzaren normalizazioa? Bai, guk dauzkagun datuen arabera, oldarraldia hasi zela izendatu genuenetik, 2 urteetan 100 sententzia baina gehiago egon dira. Hau da, hori da astero ia sententzia bat. Eta honen ondorioa, ikusten ari garena da, ez? Azkenean aldundiak, udalak atzera egitera behartzen dituzte, ziurgabetasuna nagusia praktikan euskararen normalizazioa blokeatu dute eta euskararen ofizialtasuna 82tik daukaguna desera ikitzen ari direla salatu dugu. Bereziki euskara orain larrialdi egoeran dagoenean, aurreikuspen soziolinguistikoek errezetak aldatu behar ditugula esaten digutenean, kontua eta arazoa bihurtu dute orain ja ez ea nola egingo dugun aurrera, baizik eta azken finean atzerakagoa zela. Horre, zazki, baita ere kexa azaldu duzue epaileetaz, bildu zareten noiz bideraiekin? Ez dugu epaiekin biltzeko aukerarik izan, azken batean egia botere judiziala ere badela nahiko estamentu hermetikoa. Eta orain arte aukerarik ez dugu izan, eta jada epaien artean ere ez da zaila egiten zaigu ez soilik euskaltzaleak topatzea, baizik eta euskaldunak. Datuak aipatu genituen, 0,6 da gai, epaiketa bat euskeraz egitekoa, epaiketen 0,1 egiten da euskeraz, eta euskararen ezagutza murritz hori epaitegiek daukatena ere bada, oldarraldiaren osagai ezinbesteko bat, hain zuzen Europako kontseiluak berak ere salatu duena.
Horre, zehazki, baliteke ere Euskal Autonomia Erkidegoko enplegu legea konstituzionalera joatea, honetaz beldur zarete? Beldur baina gehiago, artikulua bera badakigulako konstituzionaltasuna igarotzeko baldintza guzti egituela, kezkatuta gaude erabakiarekin berarekin. Badelako nolaiteko jokaldi bat, botere judiziala hain zuzen legebiltzarrean sartzeko. Azken batean guk positiboki baloratu genuen. Arazo bat, eragindako arazo hau, normalizazioaren blokeo hau, honi konponbide jarri nahian legebiltzarrean lege proposamenak egitea da. Eztabaida epaitegietatik legebiltzarrera eramatea, baina orain botere judiziala horrekin desados, baitu egin du eztabaida baldintzatu nahian eta berriro epaitegietara kasu honetan anaia nagusiaren gana, Espainiako Auzitegi Konstituzionalaren gana eraman du eta gure ustez esku hartze edo injerentzia hori da benetan kezkatzekoa. Horre, zehazki, jakin dugu ere baita ere pasaden astean Komisiones Obrera sindikatuaren eskariz, bertan bera gelditu direla oraingo zazpi kontrataturiko enpresen hizkuntz baldintzak, gazteleraz egiteko autua hartzen duten langileen diskriminazioaz ere mintzo ziren. Nola ikusten duzu hau? Bai, hau egia esan kezkatzekoa azken batean kasu zehatz honetan, esate baterako, bere burua aurrerakoitzat duen sindikatu batek, hain zuzen lehenago Voxek erabilitako, udallegeko artikulu bat baliogabetzeko, erabilitako argudio berdinak erabiltzen dituelako, eta egian, hausnarketa bat egin beharko litzateke zein marko elikatzen ari diren, zeren Katalunian eta Galizian ikusten ari gara, leku guztietan atzera egiten dela, PP eta Vox gobernura iristen direnean, lehenengo gauza, hizkuntzetan aurrera egindakori atzera botatzea egiten dute. Eta PPek eta Voxek botererik ez daukatenean, epaitegiek egiten dute hemengo kasuan orduan, zen marko elikatzen dabiltzan hausnarketa hori ere egin beharko litzateke eta sententzian bertan ikusten da, epaitegiek zer berresten duten, esaten da, bizkuntza ofizial daude, bien oreka, norbaitek esan luke ze oreka den hori, oreka hori bai ala bai mantendu behar dela, eta beraz, euskara erabiltzen denean gaztelania ere, eta hor, sartzen du benetan bere ideologia zein den urrengo esaldian, non dioen, biak batera edo bakarrik erabiltzekotan guztiok ezagutzeko bete beharra dugun hori, hau da, gaztelania erabili beharko litzateke. Hori da, momentu honetan oldarraldiaren markoa. Horre, hain zuzen, testu inguru horretan eta aipatu dizudan esaldi horretan ere, zakite, apur bat sakontzea gustatuko litzaidake, zein justu, aipatzen dena da, gazteleraz egiteko autu hartzen duen langile baten kasuaz, akaso zehaztu liteke gehiago, eta esan akaso, horre, azpimarratu nahi baldin bada langile erdaldun baten egoera, ezinbestean gazteleraz egiteko autua hartzen duen langilearen kasua, ez dakit, bada horre jukutria bat? Bai, azken batean, helburu jakin batera iristeko argumentarioki bide desberdinak erabiltzen dituzte. Ia silogismoak edo bai, trampa moduko bat, azken finean Euskal Herrian eta Euskaldunok badakigu nola funtzionatzen duen. 5 pertsonako talde batean, batek gaztelaniarako autua egiten duenean, gainontzekoak ere jartzen ditu, eta lan eskubidez ari garenean, eta asko kontra jartzen direnean hizkuntza eta lan eskubideak guk ulertzen dugu herri honetan, eta berezko hizkuntza euskara izanik, bi eskubide horiek batzen direla euskaraz lan egiteko eskubidean, eta hori bermatzeko ezinbestekoa dela langile guztiek bi hizkuntzak ezagutzea. Hor ere, eremu juridikotik ere, pixkat beti ere pentsatuak daude zer nolako kasuistikak gauden, pertsona zaurgarrietarako, edo ez dakit larria gotzen duten kontuak daude. Ez dakit, euskarak ere beharko luke halako zerbait, euskararen egoera, ez dakit, aintzat hartu beharko litzateke, edo moldagarria edo baldintzagarria izan beharko luke? Bai, hori gainontzeko hizkuntza gutxituetako ere muetan egin dute, esate baterako, 83ko galizieraren legean esaten dute. Galiziera egoera prekario batera iritsi dela mendeetako politika zentralisten ondorioz. Edota 98ko Kataluniakoan aipatzen dute mendeetako jazarpen politikoa eta gaztelaniaren inposizio legala. Hau da, aspiratze egiturazko bat egon dela. Eta horrek nolabait justifikatzen ditu neurri zuzentzaileak, biak maila berean jartzekoa. Azken finean, euskara eta lan
hizkuntza eta lan eskubideak kontra jartzen dituztenean, nekez irudikatuko genuke ordezkari politiko bat, egiturazko zapalkuntza bat egon dela kontziente izan da, lanpostu publiko batzuk emakumeentzat gordetzen direnean, nik behintzat nekez irudikatuko nituzke kontra jarriz genero berdintasuna edo emakumeen eskubideak lan eskubideekin. Orduan, zergatik euskararen kasuan bai. Testu inguru horretan adibide bat ere aipatu nahiko genuke atzo Arartekoaren bozketan euskara izan baitzen aipagi nagusi eta Ekainriko PSko legebiltzarkideak ondoreako esan zuen. Lo que nos llama la atención es que una vez más haya fuerzas políticas que quieren contraponer derechos. Derechos lingüísticos contra derechos humanos en esta ocasión. Y eso es simple y llanamente lamentable e inaceptable. Hoy las palabras del portavoz de Euskal Herria Bildu atentan directamente... Ekainriko, aipatzen zuen, ez dakit, ezbaian jarri direla eskubide linguistikoak eta giza eskubideak. Zer diozu argudio honetaz? Bai, esango nuke nolabait kontra esankorra badela argudioa bera, azken finean, hizkuntza eskubideak giza eskubideak dielako eta hala daude nazioarteko giza eskubideen adierazpenetan jasota, eta erantzungo nioke nolabait, aurreko Arartekoaren hitzekin, ez dago aukera hoberik, eta berak hala adierazten zuen hizkuntza eskubideak giza eskubideak direla, administrazioan sistematikoki urratzen direla, eta ofizialtasunetik mende erdi igaro den honetan, badela garaia herritar guztien eskubide guztiak hizkuntza eskubideak barne bermatzeko. Ikusita egoera hau ere nola dagoen, euskarak beharko luke egituraturiko autodefentsa sare bat? Bai, egituraturiko autodefentsa sare bat baino iruditzen zaigu ez dela aurre egiteko momentu baizik eta aurrera egitekoa. Datuek ala eskatzen dute eta baita iruditzen zaigu ere gizartean badagoela. Azken aldian indartzen joan den hizkuntzaren eta euskararen aldeko bulkada bat eta nolabait hori batu, antolatu eta bideratzeko beharra. Eta hain zuzen horri begira Euskalgintzaren Kontseilutik abenduaren 27an Bilbao Arenan, Miribilan Bilbon, ekitaldi bat antolatu dugu, nolabait euskaltzaleen bateragune izan, guztiok abia puntu berdina jarri, ipar konpartitu bat markatu, eta nolabait euskararen normalizazio errealaren aro berri horren lehen txinparta piztera, eta beraz, entzuleak gonbidatu nahi genituzke ere, bertan gurekin egon daitezen. Jakin nahi du, ere, nolako izango da ekitaldia, zer espero dezakegu? Ekitaldia... Guri ere kostatu egiten zaigu apur bat definitzea politiko-kulturala edo izan da azken aldian jarri diogun abizena, azken batean mezu argi baten premia bai ikusten dugu, eta mezu hau da euskaren etorkizuna jokoan dago eta euskaltzaleon garaia dela, jada ez da nahikoa euskaldun izatea, baizik eta kontzientzia hartze bat eta eragite bat ezinbestekoa, eta hori euskaltzaletasunak ematen digu, eta horretarako bai ulertzen dugu motivazio eta indar berezi bat behar dela, eta zango nuke leku guztietan, baina bereziki herri honetan, kulturak, arteak, poesiak eta musikak badutela nolabait batera jotze eta motivazio hori eragiteko gaitasun berezi bat, eta hain zuzen hori egingo dugu. Mezu politikoa eta motivaziorako arteak eskaintzen digun aukera hori, biak uztartuz, pizkunde berri baten hasiera pizten hasiko gea. Elementu guzti hauekin geldituko gara, eskerrik asko Maneix gurean izateatik. Mi eskertu ondo izan. 2 minutu goizeko 9 izan daitezen agurtuko dugu ere, Malen Dominguez gurera harturatu zaigula, egunon? Kaixo egunon. Zer moduz? Oso ondo presaka, trafikoa gaur, era moduan dago. Segituan aipatuko dugu trafikoaren egoera zein den, baina Unai, zuri galdetu nahi dizut, ez dakit, zer gertatzen ari da gure gizartean, kontrai hartzen baldin badira eskubide linguistikoak eta zehazki giza eskubideak, esaten zigun mantxolak, hizkuntza eskubideak ere giza eskubideen parte direla. Gertatzen ari da, nik uste, konturatu direla elebakarrak euskararen normalizazioa ondo edo ondo xamar, behar bada euskaldunontzat ez zain ondo, baina beraientzat ondo xamar zijoala eta momentu batean beldurtu direla, ezta? Nik uste 1982an euskararen legea EAEkoa gutxienez egin zenean, euskararen normalizatzeko
ia gehienek onartu zutela diskriminazio positibo bat beharrezkoa zela euskara normalizatzen joateko, baina lan esparruan batez ere ikusi dutenean, hizkuntz eskakizun batzuk zeudela, hizkuntz profil batzuk eskatzen zirela zenbait lanpostutan sartzeko eta hain zuzen ere normalizazioaren izenean, hasi dira urduri jartzen eta entzun duguna PP, Vox eta PSE, Comisiones Obrerasen bidez, hasi dira epaietara eramaten zenbait arau, zenbait lan eskaintza, eta Iñigo Urrutiak eta Kontseiluko, haintxe bertan entzun diogu Manes Mantxolari, azken 2 urtetan oldarraldia izugarria izan da, eta 100 epai baino gehiago egon dire euskararen normalizazioaren kontrako. Atzo sare sozialetan komentatzen zen, Euskaltzaindiak urteko hitza zerga muga ezarri duela, duela pare bat egun, eta behar bada Euskaldunon ikuspegitik zuzenagoa izango zala oldarraldi hitza, hori izan da 2025ko hitza batzuontzat. Nik uste lortu behar degula, Espainiar konstituzioaren marko sakrosantuan sartuta, nik uste malgutasun nahikoa ematen duela hori aldatu gabe, hori aldatzea nekesegia izan daiteke, hor lortu behar dugula zenbait lege aldaketa hemen bertan, besteak beste lan esparruan eragiten duten legeen aldaketa bat egitea, nik uste legebiltzarrean badaudela bi aukera, ea bien artean ailegatzen diren soluzio bakar batera edo proposamen bakar batera, bain zuzen ere, seguridade gehiago emateko administrazio publikoei halako lan eskaintzak egiterakoan, eta pixkat oldarraldi hau gelditzeko. Nik uste hor dagoela gakoetako bat, eta gero noski ahaldundu behar gara, kikilduta gaituztelako. Nik uste orain aipatu duzu atzo Ekainrikok esan zuena oso larria da, badirudi ararteko elebidun bat eskatzeak ofenditu egiten duela Ekainriko elebakarra, nik uste ez dakit, daudela oso enbalen oso aldunduta daude elebakarrak eta gu behar dugu horretatik zehoz, eta zentzu horretan, Kontseiluak antolatutako pizkundea, miribilako ekitaldia, pixkat lerro horretatik doa. Horretan sartuko gera segituan, baina dauneko goizeko 9 eta 2 dira, eta azken ordukoetan murgildu beharra dugu. Valentziaga Ontziolako langilek atzera bota dute Abu Dhabi Ports talde arabiarraren azkeneko eskaintza. Pasaden azaroaren 30ean Valentziaga Ontziolak salerosketa akordioa sinatu zuen inbertsore talde arabiarrarekin 11,2 milioi euroren truke salerosketa ixteko ordea enpresak ezinbesteko baldintza gisa jarri zituen langileen soldaten murrizketak eta horretarako ere akordioa itxi ahal izateko ezinbesteko baldintza da langilekin akordioa lortzea, antza denez langileen erosahalmena bermatu luketen soldatak dira orain akordiorako korapilo nagusia. Lander, zer gehiago dakigu honi buruz? Zumaiako Valentziaga Ontziolako langilek baztertu egin dute Abu Dhabi Ports inbertsio talde arabiarrak egin dien azken eskaintza. Arte egin duten batzarrean talde arabiarraren proposamena ez onartzea erabaki dute. Itxura guztien arabera, langileen erosalmena bermatuko luketen soldatak dira bi aldeen artean akordioa lortzeko korapilo nagusia. Pasaden azaroaren 30ean Valentziaga Ontziolak salerosketa akordioa sinatu zuen aipaturiko inbertsio talde arabiarrarekin. 11,2 milioi euroren truke. Salerosketa ixteko ordea ezinbesteko baldintza da langileekin akordioa lortzea. Halaber, operazioa gauzatzeko beste baldintza da lursailaren jabe den Eusko Jaurlaritzak bere oniritzia ematea. Ildo horretan, Zumaiako portuan lursail batzuk lagatzeko proposamen egin dio Eusko Jaurlaritzak Valentziaga Ontziolari. Hori bai, itsasontziak eraikitzeko eta konpontzeko soilik erabilial izango ditu Ontziolak lursail horiek. Valentziagako langileen batzordeak pasaden astean emandako prentsaurrekoan salatu zuenez, Abu Dhabi Ports taldeak 7 lagun kaleratzea eta soldatak 125 eta 150 bitartean jaistea proposatu du. Horren aurrean, soldatak 3 urtez izoztea eta langileak eta lan baldintzak mantentzea proposatu diete inbertitzaileei.
gaurko egun honen nondik norakoen berri emanez esango dugu, ostiral goiz honetan kontrol saioa izango dugula Gasteizko Legebiltzarrean, eta bertan eguneko lehenbiziko aipagaia Guggenheim Urdaibai museoa izango da, eta zehazki honi buruzko hainbat galdera izango ditugu. Eusko Alderdi Jeltzaleko Irune Zuluagak Imanol Pradales lehendakariari galdetuko dio Guggenheim Bilbao museoaren hurrengo urteetarako plan estrategikoari buruz. Ildo parekotik ere joango da Pello Txandiano EH Bildu taldeko legebiltzarkidea, zehazki lehendakariari galdetuko dio Guggenheim Urdaibairen etorkizunari buruz. Ostera, Ekain Rikok ere galdetuko du Mikel Torres sailburuari etorkinen lanerako errazteko politiketaz, edota atzokon protagonista izan zen Javier de Andresek ere lehendakariari galdetuko dio EAEko ekonomiaren eta gizartearen 2025 urteko bilakaerari buruz. Bestelako galderak ere izango dire sailburuentzat, ala nola Josu Aztiri hortaran EH Bilduko legebiltzarkideak lehen lehendakari ordeari Ibone Bengoetxeari galdetuko dio euskararen aurkako sententziei buruz, edota unibertsitatetara joko du Muriel Larreak, zehazki ogasun sailburuari galdetuko dio sare publikoko unibertsitatetaz kanpoko irakasleen erretiroari buruz. Bestelako kontuak ere izango dira, baina gaurko ere egun nagusia izango da Arabako ala Gipuzkoako batzar nagusietan, bertan behin betikoz adostuko direlako 2026 urteko aurrekontuak, bi kasuetan Elkarrekin Podemosen babesari esker. Baita ere, gaurko honetan otani ez gora Euskal Herri antiimperialista eta internazionalista kanpaina aurkeztuko dute eragile ezberdinek, eta honen berri ere emango dugu. Bestalde baita ere, gaur aurkeztuko da Deusto barometroa, eta besteak beste hemen aipatuko dira segurtasun politikak, ala nola ertzaintzarekiko zer nolako konfidantza duen gizarteak edota espazio publikoan dagoen espazio publikoaren baitako indarkeriaz ere galdetuko dute. Bolo-bolo dauzkagun eztabaida kontuak. Bestalde, aitortza jasoko du Txomin Letamendi Turutak bere heriotzaren 75. urte hurrenean berriki gogorak biktima gisa aitortu baitu. Gogoan dugu, brigada politiko sozialak frankismo garaian bortizki torturatu zuela Letamendi, eta honen baitan Ondarroko udalak ere aitortza egingo dio. Bestalde, Carlos Saltzaga ere protagonista izango da gaurkoan, berta izango da Lamiako eta Astraburua arteko bide berriaren irekieran eta proiektuaren inguruko balantzea egingo du, baino zergaitik ez seguraski kazetariak ere galdetuko diote Laskarreraseko saiesbidari buruz, non Bizkaiko Foru Aldundiaren txosten batek zalantzan utzi duen proiektu hau. Baita ere, zehazki ikuspegik 2025 urteko barometro aurkeztuko du, jatorri atzerritarreko herritarren pertzepzio eta jarrerei buruzkoa, ekonomia arloan berriz elkarretaratzea burutuko dute, Lab sindikatuko ordez, esango dugu, elkarretaratzea egingo da, jarrera polizial desproporzionatua eta pertsone grebalarien kriminalizazioa saldatzeko sindikatuen partetik, eta hau egingo da Bizkaiko eraikin eta lokalen garbiketaren lehen greba jardunaldian. Bestalde Lab sindikatuko ordezkariek ere elkarretaratzea burutuko dute Nafarroan, enplegatu publiko benefizioan lan egiteko aldarrikapen horrekin, eta baita ere Maria Txibite lehendakariak Nafarroan saria eskainiko dio, Nafarroko koloren sari eskainiko dio Txaimae Jainan abokatuari. Eta kiroletan, baita ere, arratsalde honetan zazpiretan Europako txapelketa dauka zehazki atletikek, eta baita ere aipatzen hasi beharko dugu Osasuna Alabasen arteko derbiaren aurrekoa. Baita ere, bigarren mailan Eibarrek Valladoliden aurkako norgehiagoka izango du, eta Saskibaloian Euroligako partidua Barcelona Baskoniaren aurka arratsaldeko 8:30 aurrera.
Eta kulturan berriz, Santas Pascuas jaialdiko talde nafarrekin topaketa eta Detrás del ruido, el columpio asesino erakusketaren aurkezpena izango da. Goizeko 11:00 aurrera izango da. Goizeko 9:09 dira. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokionez, esango dugu Euskal Errepide sarean, lasaitasuna dela orain, zabaldu berri baita Giogei errepidea, Zazki Donostian Irungo norantzan hainbat ibilgailuren arteko istripua izan da eta ondorioz autoilara luzeak izan dira, badirudi, berriro itxia zegoen erreia zabaldu berri dutela eta gutxinaka bada ere trafikoa lehengoratuz doa. Eguraldiari dagokionez, negu giroko temperaturak, baina egoizaren poderioz, noizbehinka ere, bero printza batzuk ere izaten ditugu. Une honetan, 8 gradu dauzkagu Gasteizen, 10 gradu Iruñan, 12 gradu Maulen eta 13 gradu Donostia, Bilbo, Donibane, Garazi eta Baionan. Eguraldiaren nondik norako guztiak Ikerri Barluzeak. Kaskartzera egingo du eguraldiak ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira. Goizean goiz, orokorran euri gutxi botako du, naiz eta hemenka zertxo egustiko duen, baina goiz erditik aurrera mendebaldetik barrena sartuko den frontearekin, orduan euriterako joera areagotu egingo da, eta zaparrada giroa nagusituko zaigu. Zaparradak edonon emango dira, baina ugarienak normala den bezala, Kantauriar isurialdean emango dira, eta gainera puntualki ez da baztertzen mardul botatzean, naiz eta litrotan ez den gehiegi pilatzerik espero. Arratsaldeko lehen orduak antzekoak izango dira, baina arratsalde erditik aurrera pixkanaka aterunak luzatuz joango dira, hala ere Kantauriar isurialdean ez du erabat atertzerik lortuko, ego isurialdean aldiz giro lasaiagoa geratuko da. Hego haizea arro ibiliko da goizean goiz erditik aurrera ipar-mendebaldera egin eta aldaketa unean bolada zakarrak utziko ditu. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko jarraituko dute, minimoak orokorra mintzat 5 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak goizeko lehen orduan emango dira, Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean errendituko dira maksimoak eta ego isurialdean aldiz 9 eta 15 gradu bitartean, baina orduek aurrera ginala freskatu egingo du eta eguraren bigarren zatean teznetez eguraldi freskoagoa izatea. Espero. Informazioaren aria. Gabonetan Bizkaiko artisautza erosi eta oparitu. Gabonart, egurra, loreak, larrua, jostailuak, beira eta abar. Bilboko Areatzako kaian, abenduaren 12tik urtarrilaren 5era, goizez eta arratsaldez. Informazio gehiago gabonart.blogspot.comen. Antolatzailea Arbaso, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen! Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa eta eragiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurregin, trampak agerian utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa berresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz. Lau eta erdiko Master Laboral Kutxa txapelketak final berria izango du igande honetan. Amaia Aldaik eta Enara Gamindek neurtuko dituzte indarrak Gernikako Santanape pilotalekuan. Bizkaitarren arteko leian, Dimoztarrak bere laugarren txapela bilatuko du Kaiolan, 18 urteko laukiztarrak falta zaizkion txapel bakanetako bat eskuratzeko borrokatuko duen bitartean. Naiz irratitik ere, bertan izango gara, eguerdiko 12etan hasita, Nora Mendizabal pilotaria, Ane Urkiri naizeko zuzendaria, eta nineu Jon Garate ariko gara kontakizun lanetan. Bizi gurekin, lauterdiko Master Laboral Kutxako finala, abenduaren 21ean, eguerdiko 12etan, naiz irratian.
motozaleak zarie. Kotxean zoazie Bizkaiko bertsolari txapelketako finalera. Onik heldu zarie, baina konturatu zarie denboran atzera egin dozuela eta mende honen hasierako final batean zagozie. Ez, mende hasierako ez. 2025ko Bizkaiko bertsolari txapelketako finala izango da larun bat honetan, eta naiz irratian zuzenean jarraitu alko duzue. Aitor Bizkarra Ruiz. Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola. Gorka Pagona Barraga Agorria. Jone Uria Albizuri. Oiana Bartra Arenas. Onintza Enbeita Maguregi. Jaber Altube Sarreon Handia. Zabat Gaiete Beitia Abaroa. Larun bata abenduak 24:00 hasita, Bilboko Kasillatik, Eli Pagola, Andoni Rekondo eta Eneko Abasoloren eskutik. Taia hurrengoan agertzen garen etorkizunean. Bizkaiko bertso finala, naiz irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:04 hemen jarraitzen dugu naiz irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurkoan Unai Fernandez de Betoño eta Malen Dominguezekin, eta aipatuko dugu eguneko albistetako bat denera, zehazki PPk EH Bilduren sarraski politiko aldarrikatu baitu Ararteko hautatzeko legebiltzarreko bilkuran. Bigarren plano batean gelditu da Mikel Manzisidorren hautaketa eta PSek dio Ararteko euskalduna eskatzea euskaraz ez dakien gizartearen zati handi baten aurka eraso egitea dela. EAJ, PSE eta PPren botoekin legebiltzarrak Mikel Manzisidor hautatu du Ararteko berria, Manu Lezertu horrezkatuz. Euskal Herria Bilduk bi kritika plazaratu ditu, Ararteko erdalduna hautatzea eta akordioa PPrekin istea. Arkaiz Rodríguez. Ez da serioa, ez da koherentea. Goizean, Ayuso, entzun, Euskadi Euskaldun esan, eta arratsaldean Ayusoren alderdi popularrarekin adostea zer, eta esan bezala Euskararen behar besteko ezagutza maila ez daukan Ararteko bat, zeren eta Pradales jauna, entzun, Arartekoa ez da Euskaldun. Anabasa hasia zelarik PPek hitza hartzeko eskaera gauzatu du, honetarako eskubiderik izan gabe aurretiaz ez duelako bere hitzatzea erabili. Bakartxo Tejeriak baleko eman dio eta horretorri da PPko Javier de Andresen mehatxua. Y como esta es una excepción, y la anomalía que ustedes representan, señores de Bildu, es una excepción, sepan que más pronto, más temprano, serán exterminados de Euskadi como fuerza política. Bakartxo Tejeriak, barkatu, ondoren PSeko Eka Enrikok hitza eskatu du, bere esanetan Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidearen hitzak gizarte erraldunaren aurkako erasoak dira. Lo que nos llama la atención es que una vez más haya fuerzas políticas que quieren contraponer derechos. Derechos lingüísticos contra derechos humanos en esta ocasión. Y eso es simple y llanamente lamentable e inaceptable. Hoy las palabras del portavoz de Euskal Herria Bildu atentan directamente contra una gran parte de la sociedad vasca que no hablamos euskera. Jazotakoaren ostean, Euskal Herria Bilduk iragarri du neurri politiko zein legalak aztertuko dituela, legebiltzarreko mailarin neurriak eskatu dizkio. Murgilduko era aipagai honetan ere, Unai, lehentzu hasi zara aipatzen, eta ikuspuntu orokor bat eskatu beharra dizuete. Zer iruditzen zaizu jaso dena, eta baita ere, zergaitik ez Manzisidorren hautaketa ere? Bueno, pizkat negargarria da guztia, ezta? Ustete hemen igual funtseskoena izan daitekela, berriz ere kargu publiko garrantzitsu bat elebakarra jartzen dela, Arartekoa hain zuzen ere, ez da lehen aldia, ze badugu goratu behar da osasun sailburu bat ere elebakarra dena, eta zentzu horretan, naiz irratian esate baterako ez dugu entzungo elkarrizketarik bi persona garrantzitsu hauei egingo zaiena, ezin dutelako euskeraz erantzun,
Eta nik uste hori dela funtsezkoena, ezta? Burutik pasatzen zaiela alderdi batzuei halako kargu batean jartzea pertsona elebakar bat, eta nik uste hau lotuta dagoela ere oldarraldiarekin, ezta? Lehen aipatu dugun oldarraldiarekin. Kikilduta gaude, epaileen oldarraldia salatzen dugu, baina bestalde ari gara ere gure partetik aukerak dauzkagunean administrazioetan persona elebidunak jartzeko eta pixkat adibidea emateko, egiten dugu beste zerbait, ezta? Eta kasu hontan, besteak beste, paktatu egin dutelako EAJak eta PSek alderdi popularrarekin, ezta? Eta nik uste hor kokatu behar dela Javier de Andresek esandako barrabaskeria, astakeria, egia esan, arabarrok ez gaude horren harrituta, ze hemen ere esan zuen euskararekin sartu dela lanpostuetan bilduko jendea eta bestelako morraila hitza erabili zuen diputatu nagusia zenean, beraz, oposiziotik esatea suntsituko dela bildu gogorra da, baina ez gaitu gehiegi harritzen, eta EAJ eta PSetik ez da inolako gaitzespenik entzun, hain zuzen ere haien botoekin besteak beste gobernatzen ari direlako Gipuzkoako Aldundian edota Gasteizko udalean. Beraz, horrek oso argi uzten du zer nolako posizioak jartzen dira batzuek eta besteek egiten dituzten kontuen aurrean, esate baterako Ernaik duela pare bat egun jartzen ditu kartel batzuk persiana baten gainean, eta horrek sekulako kondenak eta gaitzespenak sortarazi ditu EAJaren partetik esate baterako, lehendakariak ere gaitzetsi dituela, eta honen aurrean ez da ezer gertatu, ezta? Nik uste, larri xamarra dela, eta atzo Peio Txandianok esan zuen bezala, pixkat inflexio puntu bat markatuko duela. Bai, nire ustez oso kritikoa da egoera. Nik uste badela aldi berean EAJaren ez dakit noraez politikoa edo guztiz ideia finkoak ez dituen naren seinalez. Lehen arkaitzen audioa entzun dugunean, ez goizean Ayusori esaten ziola Euskadi Euskaldun, eta gero Arartekoa Euskal Autonomia Erkidegoko herritarren defendatzailea elebakarra izendatzea, eta hori PSE eta PPrekin adostea, zertan geldituko gara, Ayusori gauza bat esaten edo bestearekin. Biak ez dira bateragarriak, orduan, nik uste hori ez, EAJak jolasten duela etengabe fluidotasun horretan, orain honekin, gero bestearekin, egurra joko dietoni, gero ez dakitze. Eta, galtzaile aterako geranak Euskal Herritarrak gera, kasu honetan EAeko biztanleak, eta nik uste lehen entzuten genituen De Andresen hitzak, eta esterminioa, eta nik uste dut historikoki hori dela hildo politiko horrek bilatu duena, ez? Forma diferentetan gauzatu da momentu historiko bakoitzean, baina guzti horietan izan dute Euskal Herriaren biziraupena, aniztasun kulturala jopuntuan, eta etengabeko txiki egitearen nahi horretan, hau beste pausu bat da, eta nik uste dut, agian beraien, ez dut esango komplejo, baino noiztik izan da hizkuntza bat jakitea edo gauzak ikastea mugatzeko kontu bat. Noiz, gauzak ikasten diren bezala, desikasten dira, eta Euskaldunak ere euskera ikasi dugu, ez da jaio ginenean ja bidunak ginela edo hiru hizkuntza genekiela, orduan iruditzen zait etengabeko aitzaki sorta bat elebakartasun horretan gustora dagoen jendea mantentzeko eta politikoki hori bermatzeko. Orduan ikusten beraiek markatzen duten marko horretan tortillari buelta eman martzaiola, eta lehen Manexekin aipatu den bezala, hizkuntza eskubideak beste eskubide askoren maila berean daude, eta ez dira jarri behar inorekiko konfrontazioko posizio batean. Hor, entzun ditugu, Javier de Andresen adierazpenak, baita ere Ekain Rikoren adierazpenak, zuku nahi esaten zenuen, ez zait, Pepeko kidearen adierazpenek ez dizutela harridurarik eskaini, sortu, barkatu, eta ez dakit, agian pentsatzeko da, baina nik ere sentipen hori izan dut, agian
ez dela harritzeko. Alderdi Popularreko kide batek zer esango du, bueno, arraro izango zena zen iragartzea akordio bat dagoela, gobernu akordio bat dagoela EH Bildurekin, baina agian ez dakit zer nolako eztabaida, zer nolako eskandalu maila amantzaion honi, baina agian nire uste apalean, agian larriagoak dira Ekainrikoren adierazpenak. Ez dakit, zuek zer uste duzu? Bai, Euskaldunon ikuspegitik zalantzari gabe. Osea, De Andresek lehen aipatut astakeri bat bota zuena, ez da, morraila deituz, Bildu inguruko botanteak, De Andresek ere bota izan du batzar nagusietatik diskurso batean, emakumeek abortatu egiten zutela seme-alabaren sexua aukeratzeko. Holako astakeriak ere esan izan ditu. Beraz, zuk esan bezala, behar bada, ez gintuzke hainbeste harritu beharko berak esan dakoa, baina Ekainrikorena benetan larria da, ze gainera, erakusten du, oldarraldi horren atzean, badagoela gizartearen sektore bat, defendatzen ari dena bere privilegio posizioa, bere elebakartasuna defendatzen ari dira, alegia ez jakiteko, ez bakarrik eskubidea, arrotzen dira, arrotuta daude, ez dakitelako euskara, ez dakitelako hemengo hizkuntza, eta benetan, larria da, Euskaldunok besterik gabe ari gara eskatzen Arartekoa elebiduna izatea, ez dugu eskatzen Euskaldun elebakarra izatea, Euskaldun elebakarrak ez direlako existitzen, segurazki, baina ikaragarria da horren aurrean bera ofendituta agertzea eta modu horretan ez da giza eskubideak eta ez dakize bestelako aspabiento eta esagerazioak aldarrikatu zera legebiltzarretik, ez da, nik uste larria dela eta erakusten du, lehen aipatu dute Komisiones Obrerasek jarritako salaketa guztien atzean nor dagoen. Nik, Ekainrikorena bestain kezkagarri ikusten dut, kasu honetan Pradalesen edo posizioa ez, eske nik ere ez dut ulertzen Arartekoa, orain unaik aipatzen zuena, ez dugu elebakarra, ez dugu, esan dut, Euskaldunon defentsan, elebiduna izatea litzateke justuena eta inkluso begiratu beharko litzateke EAeko egoera soziolinguistikoa zein den eta nolako hizkuntza, gaur-gaurko hemen ofizialak ez diren ze hizkuntza diren migrazio prozesuen bitartez pertsona asko daudelako hemen esango nuke arabiarra edo bestelako hizkuntzak hitz egiten dutenak, orduan zergatik ez aldarrikatu hizkuntza hori ezagutuko duen Ararteko bat eukitzea. Gero ez dut esaten bere egunerokoan erabili behar duenik, baina nik uste Arartekoak funtzio hori bete beharko lukela eta asetu beharko lukela EAeko aniztasun linguistikoa beste hainbat aniztasun ordezkatu beharko lituzken bezala sensibilidadea euki behar duen pertsona bada, defentsarako posizio bat nola hasiko du Manzidorrek bere jarduna, jakinda, hasiera euki duela pixka, gora beratxua, kakaztua, ez da begi guztietara agian ez da oso gustoko izango, orduan ez da hasiera bat ere ona herritarren defentsa figura bat izateko. Lehentzuk nahi, iragarri duzu, naiz irratian ez dugu lantzungo Mikel Manzisidor. Guk froga egingo dugu, elkarrizketa eskatuko dugu. Eta gure entzuleak ez baldin badu entzuten elkarrizketa hori epe labur, epe luzean, bakoitzak atera ditzala bere ondorioak. 3 minutu gelditzen zaizkigu, goizeko 9:30 izan daitezen, eta, gaurkoa ere salbu espen puntu bat ere badu gure saioak, 2025 urteko azken analisi maila da, Gabonak datoz, eta horren irekiera izaten da ere, abenduak 21 Santo Tomaseko feria Euskal Herriko txoko anitzetan, eta Donostiakoan kasu, txerri bat izan ohi da protagonista, aurten Poxpolin izena du, txerri honek, eta Egoi Belategi lankida, txerri honen azlearekin izan da, Elgetan, Peio Bilbaorekin izan da. Egunon entzuleok, beste urte bat ez Elgetako Arantz eta Etxaldean aukazue.
Karabiako gainetik gertu dugun paraje eder hau, ezaguna dugulako jada, ez baita edonolako ardura, Basatxerri elkartetik jasotzen duten eskaria. Iaz, Kaxilda ezagutu genuen hementxe, Donostiako San Tomas eguneko txerria, Konstituzio plazako erregina. Tamalez, San Tomaseko txerriaren erreginaldiak ez du luze irauten, baina zorionez, koro hartzeko erreleboa agertzen da beti, eta aurten Arantzeta baserriko beste txerri batentzako izango da hori. Pospolin deitzen da bera, eta puntu honetara helduta utziko diazue bigarren urtez jarraian, txerria hazi duen aurkezten, Peio Bilbao daukagoelako gurekin, egunon Peio, pozen naiz berriro zu ikusteaz, eta mila esker berriz ere Arantzetako ateak naiz erretiari zabaltzagatik. Egunon danoi, gustu handizekin. Hortxe daukagula, ate joka esan bezala San Tomas eguna, hortxe daukagu ere guri begira Pospolingun honetan, igandera begira kontaidazu, zer moduz da betezuek, zer moduz dago Pospolin? Pospolin ja prest, txerri galantain da, gogo handizekin ja joateko, ja eguna pasau eta ja beste asunto bat. Peio, bigarren urtea da, onan atorrela, honek zera esan nahi du, gustora geratu zirela ia zain zenuten lanarekin, ez da? Bai, azkenian mate geran bia dau, Basatxerri kooperatiba tipe bai azkenian nik hartu eta arduria Basatxerri barruan hau asunto geroateko, eta printzipioz urtero guk eroango. Horixe bere galetu dezun, alegia asmoa dela, atatutzen urtetan aurrera jarraitzea eta mantentzea ditura. Bai, gainera gustu handixak egiten dugu, egun edarra pasatzen dugu, eta propaganda handixak guretzako bai, aprobetxa dutzen dugu. Iaz, esaten zenidan, plaza garrantzitsua dela, zuzen ere San Tomasekoa Donostian. Sumatu duzue, ez dakit ospea, edo interesa ekarri dionik Arantzeta baserriari San Tomas eguneko txerriaztea? Bai, interes bat pixka, azkenean bai sare sozialetan da, bai irratixan, telebistan danian entzuten da, eta hori propaganda importante bada, gero gure txerrikixak eta saltzeko orduan, bai, merez izan da, ustot. Iaz, esaten zenidan, plaza garrantzitsua izango zela, luze eta sagon hitz egingo dugu hor, Pospolinen inguruan Peio, baina azken asteetan albiste izan den txerri zurri afrikarraz galetu neko nizuke. Lehenik eta ben, gogorek hartzeko gaitza basurdetara mugatzen dela, Bartzelona inguruen soilik ematen ari dela arazori, tira, gure txerri haragia erabat segurua dela. Bai, ez da oniongo arazoik, jateko txerri haragirik eta ez da oniongo, ez da bezartu sanidadetik eta inongo problemaik, printzipio ez da oniongo arazoik, gure txerri xagala eta bakunota goten dira gripe horrentzako, eta aparte txerritok isa bai sinergetikoki ondo itxita goten da, basurdak eta ez hartu alizateko, printzipio ez da arazoik tema horrekin. Dena den nolabaiteko kezka ekartze izu honek? Bai, olako gauza beti emoten dau kezkia, azkenean horta dedikatzen ga, eta arazo onditza ekarle getxu, baina momentuan itxoitia beste getxago geratzen. Peio, ekonomikoki ikusi dugu oso kaltegarria izan daitekela horrelako izurrite bat, baina batez ere eredu industrialeko txerri haragia hitz egiten baldin badugu. Hemen berriz ere nabarmendu behar dugulako zuena, beste eredu bat dela, ezta? Bai, guztiz eredu diferentian gabiz, aske hasitxakoak txerrixak dira, bai larrian ibiltzen dian txerrixak, kastainak edo harrapatzen da eskurrak eta jaten ibiltzen dian txerrixak. Arazoa da, kanpoan ibiltzen dela, da txerrixekin basurdekin olekela kontatu pixka, baina ondo etxita dago, ez da arazoi momentuan, Euskal Herriera beste heldu gaixotasuna, hor Katalunia aldian geratu da, eta berrola segitzen da. Peio, hemen Arantzetan txerriak haze dituzue, baina ikusten ari gara baita ere ez bakarrik txerri afrikarraren edo txerriaren izurrite afrikarra, ikusten ari gara baita ere enbeiekin dermatosi nodular hor dago, tuberkulosia, gazti gripea ere tarteka agertzen zaigu eta horrek ondorio oso larriak ditu bereziki Ipar Euskal Herrian. Zer gertatzen ari da? Berriz ere honen atzen zer egon daiteke? Globalizazioa da, aipatu dugun eredu industriala. Nire albaitari bat, ni azkenian ekoizle ba nahi, eta nik ekoizle bezala ardura ondizia motozta honek, tema honek, ezagosuna bai ganaduakin, behiekin, bai txoriekin da daun arazoa, txerriekin bebai. Baina, nik uste dut momentuan pixka globalizazioa ezagosun moduan, hori daka bai, azkenean prensak eta mototza bomba ondizia tema honek, eta askotan ez da lekutik eta atzen dugu arazoa. Arazoa badagoela, hori klaru da, bestela esan entzungo, baina ez da alerta egin zoatu behar, bestela eskin joan aurrerengo.
Eta alerta hori apaltzaldera berrez errepikatuko dugula, Euskal Herrian dakagun aragia erabat segurua dela, eta baserriko baldin bada, are eta gehiago. Peio, orain bai, guazen gaurko elkarrizketaren protagonistarekin, hementxe parean daukagulako postpolin, lehenik eta behin izenaz galetu behar dizut, zergatik postpolin. Bueno, ez dut zanik jartzen, Egiz esan, ez, Donostiako udala jartzutza urteo, ez da izeba, jarriotzen postpolin, baina, bueno, niretzago izen oso gokisa txerri honentzako, porque lasei da, eta bastante postpolina da gainera. Beste bi datu galetu nahi ezkizut, zenbateko denbora du, adina, une honetan postpolinek, eta zenbat pixatzen du. Ba, adina montan 15 bat, 16 bat hilabete dukotxu, eta pixua 350 kilo kalkulatzen du eukiko gala. Ez du pixa hondikan, baina, bueno, gutxi gora era neurrizia etxiketa, balako mate duko. Donostiako udalak pisu jakin bat exigitzen dizue bertara txerriara emateko, edo? Ez, bereziki ez, urteko txerria esateako da, urte bete bat eukitzeko den da txerria, bestela guk hiltegira beltzen duzen txerriak 6 hilabete inguruan hiltzen dira, eta honi, beste 6 hilabete lehatzeako, orduan ja txerri heldu bat esango zen eruaten dela. Durok, arrazakoa hau ere ikusten dudanagatik, iaz azaldu zen egun, baina, bueno, hartuko gutartetxo bat berriz ere jendeari Durok arrazaren berri emateko. Bueno, Durok arrazia da, azkenean Kanada aldetik datorren arraza bat, mesla bat, txerri diferentiekin indako mesla bat, Durok arrazia eta zen hortik. Hoi momentuan jateko txerrisa bat izbat hori erabiltzen da, bai kanpoko esplotazioetan, bai barruko esplotazioetan. Orduan, bada kalia altuko txerri bat, infiltrazio oso nakana, kalia oso altua dakana okeliak, eta basatxerrik hortik tiratu dugu. Txerri dotore eta galanta dugu postpolin, nola ari zarete bere elikatzen? Ba, bera pentsua jaten dau, pentsua nastua, pixkat, eukitzen dau bai hartua, garixa, babia, idarra, pixkat nastu eukitzen dau. Jateko guztiz garbisa, ez daka inongo, bueno, haunditzeko eta ez daka inongo azioik eta zeu esartuta, kanpotik eta jartako jatekoa, dana pentsu naturala esatotza duena da, eta gainera horrekin alein haunditza itzen dauz, azkenean kanpoan hasitako txerri batek hori daka beran baldintzetako, natural jatea, bertako kastainak, urrak, harrapatzen da dena jatea, eta horrek importantzia handitzaka. Han hemenka irakurri dut postpolin, bueno, neko lasaia etorri zaigula, lo eta gutxi gehiago egiten duela, mugitu zertxo baita egunean zehar, baina nolakoa da postpolin. Badakit alderaketak egitea zela sekulan ona izaten Peio, baina iaz ezagutu genuen kasildarekin alderatuta oso ezberdina postpolin. Ba, pixka lasaitxo esango nuke, aurreko urtekoa gehiago investigau eta enredatzea zukan beran helburu, honek ez, hau jaten dau, eta lasai etzaten da belarretan, da lasai joten da. Norbera joan arte ikutzera, modu ez. Hemen makina bat txerri dituzue, lehixako ikusi ditugu, baina ziur asko, bueno, ezberdina da postpolin, eta bera zentzeko modua baita ere. Zergatik aukeratu duzue postpolin, eta hemen dauzkazuen gainontzeko txerriekin alderatuta, nola zaiten duzuen, nolabait mimo gehiagorekin? Mimo danek igual eukitzen da, Zain du, txerri danak kalia igualakin zaintzen dira, eta maitxasun igualakin, bakarri, postpolin sartxo gozela da, aparta dutzen dugu, ja edade batekin, gaztetan kanpoan ibiltzen da zelaian da bat beste, ja ontxe azkenengo 2 batetan, barruan egoten da postpolin, azkenean minik eta ez hartzeko bat, mendixa mini hartzeko arriskoa daka, pixu ondixea daka, azkenean aldapak dagoz, eta, bueno, seguridadea gaitxik ez dugu kanporatatzen, azkenengo pare bat batean, baina bestela lasai ibiltzako txerri bada, bai mendixan, barruan, nahi da bena itzen. Txerrian, bueno, ongizatea, aipatzen duzu, postpolin izango da beste urte batez, Konstituzio Plazmo, postpolin ez, baina zuen txerri bat izango beste urte batez, Konstituzio Plazako izarra, ez da ordea eta hori argi utzi behar dugu, ez da denbora pasa bat postpolin, ez da denbora pasa bat bertan dauden abereak, errespetuz jokatzea eskatu berzai herritarrei. Bai, jendea izan biako errespetu guztiekin egoteko, han txerrixa ikutzeko eta ez da goten aukeraik, eta hobeto, azkenean ez dako menik kanpotik gaixotasunik eta sartzeko beti da arriskoa. Osak, beran segurtasun baiak inoten da, baina ikusteko eta ez da inongo arazik egoten, aurreko urtean jende asko ikusi izan zeban, da urten ez da inongo arazik. Badakigu, moia da, txerriak ez direla zozkatzen, baina uste dut bai komeni dela jendei esatea zer gertatuko zaion postpolini San Tomas eta gero. Bai, bueno, basatxerrira berta salduko eroango da, berak produzio bezala joango da, bai txorizioa egitzeko, urdaiak, solomoak, dan atxerri guztia bakizu aprobetxa dutzen da, eta postpolin beha alaxea aprobetxakoa. Beste modu bat esan da, postpolin jateko dastatzeko aukera izango dela. Bai, egongo da, gero karnese izetan da bat, beste egongo da aukeria, osak, postasun handizakin hori seinale hona da.
Zentzu horretan dagoeneko ezakit arakinik enkargo egin dizue edo nola ateratzen duzu txerri hau, gero aragitan? Ez, hori gero basatxerriti saltzen da, era gestionatzen da, baina, bueno, okela azkenean txorixotan da aprobetsatzen da, ordan gero ez da espreski pospolin bezala saltzen. Azkenean txerrixa erostozu basatxerrira eta etortzen dana. Zuri buruz, ari naiz denbora guztian galdezka, Peio, baina biztan da, hemen Arantzetan, hainbat lagunek egiten duzuela lan, konta guzu pixka bat, Arantzetaz, zenbat lagunek egiten duzuela lan orintxe bertan, eta, zer moduko egoeran dagoen etxaldea? Emaztiak eta biso egiten dugu lan hemen basertxean, gero beti etxekoak eta beti laguntzeko preste goten dira, baina goria, poliki aurre hartzen, 5 urte goia zea baserri honekin, proiektu ondixea guretzako, eta ondo, txerrixekin ondo funtzionazku, poliki oin ardi batzuk eta jartzen gabiz, eta, bizimu datatzen. Hortxe, nobedadia, ardiekin ere sortu zarete? Ardi gutxi batzuk ekarri dozu, lehenengo arditxa ikasten joateko, momentuan ez du pentsau ez okelatarako saltzeko baina, momentuan ez dakagu horrekin aurrera etxo asmondik. Peio, tamalez zure kasua ezagutu dugunarekiko nahiko berezia da, lehen sektorean, ez bakarrik nekazaritzan, abeltzaintzan eta arrantzan ere ikusten dugulako, badaukagun arazo nagusetakoa, belaunaldi erreleboa dela. Zuzaitugu eredu, ziur asko zailtasunekin, ziur asko gorra izango baina, zuzaitugu eredu, posible dela bizitza eta bizitza duin bat eduki lurratik kasunetan abereekin. Ez dakit, zure iritzi zeintzu dira gaur egun gazteak lehen sektorean ez sartzeko dauden oztopo nagusiak eta zalantzak dituztenei zer esango zenieke? Lehenengo eta bezako, ni adidez etxian ez dut euki baserritarrik, ne gurasoak eta ez dira baserriti dedikau, eta nire emaztea gure helburu esan zan baserriti bizitzea, eta oso pozik gauz. Esforzo onditxekin, gero hemen ez dago porrik, ez dago ezer, baki osela da nau, baina maitxasunak entxemozu gauzak eta gustora entxemozu, gero askatasun badakazu ez dagoela kalkulatzeik. Eta gero, gaztiei esan, zailtasunak asko dauz. Azkenean mundu honetan zailtasun asko dauz, batiz bat ekonomiko ez da problema ondizena, gero laguntzak eta beti goten dira, Eusko Jaurlaritzatik eta udaletxetik eta beti goten da laguntza gazteak komeni dalako mundu honetan sartzea. Baina, nik txarra baino hona esango nuke, gauza hona dakazela, azkenean ez dakazu taiar batera o enpresa batera joan beharrik egunero baten aginduak betetzera, norberak itxen dabenakin tatzozu bizimodua, naturakin, da ondo bizita, azkenean. Eta maitzeko, zehazki txerriak azteren inguruan galdetu nahi dizut, eta zuk berden ikustituzun aukerak eta bereziki etorkizuna, ze, ikusten ari gara bereziki Gipuzkoan, baina Euskal Herri osoan nola adibidez, dagoeneko hainbat sindikatotatik ari diren ohartarazten txal haragia hemendik urte batzutara desagertu daitekela gurean modu orokortu batean, hain zuzen ere gero eta zailtasun gehiago daudelako hemen bertan ondo azializateko txekor bat. Desagertzen asuntuan ez nago ados horrekin, nik uste ez dela desagertuko, beti ongo gazela hemen txuleta jaten duena igandian baskaltzeko. Baina, ez da horreza, jendia beste otxura batzu dakaz, onja oiaskuak gehiago hiltzen da jendia jaten, indio jarrak eta gehiago jaten dira. Aldatu ingo dira otxurak, baina, basertarrape aldatu inbiako egoera berritxeta da. Gure aldetik, sikiera zorterik onena opatzea aurten pospolinekin eta opa dizugu baita ere urte luzez, zuk nahi izan arte izatea Donostiko, San Tomas Atzokako txerria azten duen abeltzaina. Peio Bilbao, mila esker beste urte batez. Venga, eskerrik asko zuei bet, eta torri unren urtean. Egin dugu urteko elkarrizketa klasikoa, eta ez dakit, arreta deitu digu, txerriaren izenarena, hori ez genekien, ezakit sekretu bat ote den, Donostiko udala jartzen diela izena zerri, ez beraien jabek, baina ez dakit, Unai, zurekin aste gustatuko litzaidake, San Tomas eta ez baitarako, Gasteizen ospatzen, okerrez banago, eta ez dakit, hemen Gipuzkoarrok batzutan txerriari jainko mailare ematen diogu, ez dakit nola ikusten duzuen arabatik gure zorokeri hauek. Ez pentsa, egia da San Tomasak hemen ez ditugula ospatzen, baino txerri bat hemen zozkatatu egin izan da San Tomasetan bezala 18. mendetik, baino egin da San Anton egunean. San Anton eguna da urtarrilaren 17an. Eta han bezala, Donostin bezala edo Bilbon bezala, da ez da erabiltzen txerri bizirik dagoen txerri bat, eta orain zozketatzen dira txokolatezko txerri erraldoi batzuk, ezta? Batez ere ikastetxeen artean, eta hola. Beraz, ez pentsa oso urrun gaudenik, nik uste ohitura polita dela,
Eta, bueno, egon naiz oso elkarrizketa polita iruditu zait, egon naiz pospolinen argazki batzuk ikusten, eta berak badaki protagonista izango dela, eta argazki batzutan agertzen da, inkluso irribarrea egiten, deigarria iruditu zait. Balen? Bai, nik Gipuzkoarra naiz, orduan txikitatik bizi izan dut oso gertutik. Jai eukitzen genunez, goizean familiakin, gero ez dakize, eta bai, kurioso egin zait izenaren kontua. Nik uste nun, baserritarrak ez txikitatik, txakurrei edo izena jartzen zaion bezala, txerriari ere ala jarriko ziola, eta bitu desbelatu inda, el gran sekreto. Eta orain badakigu egia. Bai, zazki, galdetu beharko diogu orain Donostiako daleko ardunei buruz, ea zein den izena, baina, hitz egin da, baita ere besteak beste, gaur egun, zer nola dagoen sektorea, txerriaren hazkuntzari buruz, edota baita ere, horre, akaso hausnartzera eraman beharko gaituen elementu bat, ze abeltzainek eta aipatzen dute. Ez denean beia, Bartzelonatikan, zerriaren gaixotasuna, zerriaren sukarra baita ere, alerta maila, hegazti gripea dela eta hain zuzen, egun hauetako merkatuetan ez dugu hegaztirik ikusiko gripearen ondorioz. Eta, nahiko nuke, jagin, labur bada ere, nola ikusten duzuen hau, ze pixkat ere, hainbatetan aipatu izan dugu, azken aldian nahiko hitz egin dugu abeltzainei, eta pixkat, aipatzen zena zen, hausnartzeko elementua beti badela ere, zer nolako ekoizpen eredua den dauen animalien edo elikaduraren bueltan. Bai, nik uste Peliok aipatzen zuen bezala, Pospolinen hazkuntzaz arduratuen honek, esaten zuen bere ereduan, ondo zaintzen dutela basatiak dire, basatiak edo azitegietan ez dauden animaliak bertara sartzea, eta kutsatze fronte horiek nolabait isten dituztenez, seguruagoa dela horrelako azitegietako animaliak jatea. Karo, nik ideala litzateke denok horrelako lekuetako haragi eta hegaztiak jan alizatea, baina gero ikusita zenbat pertsonak jaten dugun haragia eta produkzioak eskatzen du askoz handiagoa izatea, kontsumo horri eratzun alizateko orduan hortik sortu dira azitegi handiak eta niri oso kezkagarri iruditzen zaite eredu hori, baina bilatu beharko litzateke tarteko zerbait jasangarria izateko, eta aldi berean, agian planteatu beharko litzateke ere bai, kontsumo aldetik, ea horren beste haragi jatea behar dugun guk gizaki bezala gure osasuna mantentzeko, giharrak lantzeko, bakoitzak bere arrazoiak eukiko ditu haragia jateko, baino hori garrantzitsua iruditzen zait kontuan hartzea. Eta bestalde, Peliokera aipatzen zuen gazteak, lehenengo sektorean sartzearen gogori, pixkat piztu digu, eta niri ilusionagarria iruditzen zait, baino, konpromiso handiko lana da, opor aldetik, ez da beste lanpostu batzutan bezala, bi astez joango naiz kanpora oporretara, eta nire ardurak utziko ditu talde batera, nire burua despejatzeko. Lehenengo sektoreak badu muga bat alde horretatik, eta konpromiso oso handia da, eta horretarako prest dagoenak gustora egingo du seguru, baino hori. Unai, zure ikuspuntua ez dagutu nahi du? Nik uste eritasun kasu hauek azken boladan biderkatzen ari direnak behar bada eredu intensiboaren, eredu industrialaren ondorio izan daitezkela neurri handi batean, eta zentzu horretan, zentzutea Pello Bilbao bezalako baserritarrak eredu estensiboaren alde egiten dutenak, eta pixkate abere hauek berak esan du ez, azten dituztenak eskurrak jaten, eta hau eredu estensiboaz ere hitz egin daiteke noski beste animalien kasuan ere, nik uste daukagun lurralde antolamenduarekin oso lotuta dagoela ere bai, ez bakarrik eredu ekonomikoarekin, lurralde antolamenduarekin ere lotuta dago, zeren eta gero eta espazio gutxiago uzten diegu nekazari eta baserritarrei. Orduan nik uste baita ere babestu egin behar degula gure lehen sektorerako lurra,
ez bakarrik azpiegituretarako espazio disponible bat bezala pentsatu, eta zentzu horretan nik uste oso ondo zaindu behar degula eta pentsatu abeltzaintzaren kasua zehatzean eredu estensiboak ere osasungarriagoak direla oro har. Eman diogu, gure Gabon ikutua gure analisi mailari eta bestelako aipagai bat ere sakondu nahi dugu. Izan ere, azken 5 urteko datuekin osaturiko naziometroaren arabera nabarmena da, Ipar Euskal Herrian lurralde kontzientzia oso sendoa dela, 2020an abiatu zenetik, 7 neurketa egin dira Euskal Herri osoan, bildutako datuen bidez, Euskal Buru Jabetzaren gaineko iritziak izan duen bilakaera aztertu nahi izan duten naziometroaren sustatzaileek, ostegun zehazki, pasaden astetako ostegunean, Baionako Euskal Museoan aurkeztu zen txostena, Ipar Euskal Herritarren posizionamenduaren bueltan. Txostenak jasotzen dituen datuei so eginez, Ipar Euskal Herriak bere etorkizun politikoa erabakitzeko eskubidea izan behar ote duen galdetzerakoan, oro har aldekotasuna nagusitzen da 3 lurraldetako herritarren artean. Euskal Herri osoan baiezkoa 155 eta 178 artean mugitzen bada, Ipar Euskal Herrian tarte hori pixka bat ertxiagoa da. 154,9 eta 162 artean kokatzen da. Bilakaera begiratuta, 2024 erabakitzeko ahalmenaren aldeko datuak gora egin zuen, 159,9. Erreferendum baten legezko aukera aztertzerakoan, 2020an Ipar Euskal Herriko biztanleen artean 175,2 uste zuen erreferenduma onartu behar zela. Datu hori Euskal Herri osoarena baino altuagoa zen. Auzi instituzionalari buruzko iritziak neurtuta eskumen gehiago dituzten erkidegoen eredua da aukera gogokoena. Nazio mailako eskalari erreparaturik zein Ipar Euskal Herriko datuak begiratuta. Ipar Euskal Herriko hautetxiak hautatzeko moldeari buruz galdetuz gero, herritarrek nahiago dute boto zuzenaren bidez hautatu. Hala nola, Euskal Hirigune Elkargoko kontseilariak. 160 dira modu honetan egitea nahiago dutenak, oraingo eredua besten duen 136aren aitzinean. Euskal Estatuaren gaia aztertzean, lehenengo irudi orokorra ematen dute datuek. Horretan, Ipar Euskal Herriko emaitzek argi erakusten dute independentziaren inguruko jarrera nagusiak eszeptikoak direla. Joera hori gainera aski egonkorra izan da naziometroak 5 urte hauetan eginiko neurketetan. Hain zuzen, zu Telesforo Montzon Elabeko soziologoa zarela, eta Unai, zure baimenarekin ere galdera batzu dauzkagun balenentzat, honen bueltan, izan ere azken naziometroaren ondorio argienetako bat da, Ipar Euskal Herria lurralde kontzientzia oso sendoa dela, baina zertaz ari gara zehazki lurralde kontzientzia aipatzen dugunean? Hainbat galdera sorta egiten ditugu lurraldetasunari buruz, Euskal Herria osatzen duten eremu administratibo ezberdinen artean nolako harremana izatea nahi duten, egungotik haratago zein arlotan sakontzeko harreman jarrera daukate, izan hezkuntza, ekonomia, osasun arlokoak, pixkat hildo horretan, ez? Eta gero, bai salto egiten degula, erabakitzeko eskubidearen arloan, nolako jarrera duten galdetzeari buruz. Harrigarria egin zaigu, karo guk orain arte urtero inkesta bat egin izan dugu, hasieran urtean biziren, eta orain bakarra da, eta guk ematen genitun Euskal Herri osoko datuak. Orduan, bataz besteko bat, ateratzen zen, eta denok gelditzen ginen konforme horrekin. Baina ikusten genuen 5 urteko honekin batera beharrezkoa zela, Ipar Euskal Herria eta Nafarroako datuak ere ematea, EAEkoak Bilbon eman genituen tarte batez, eta harritu gintuen nola erkidego bakoitzari erreparatuta bataz bestekotik nola kokatzen den bakoitza, ez? Eta gure sorpresa onerako Ipar Euskal Herriak erabakitzeko eskubideari lotuta, zuek esan duzuen bezala, jarrera oso baikorra adierazten du, eta interesgarria da aldi berean datu hauek kokatzea Frantziako azken hauteskundeetan, eskuin muturrak ere gorakada nabarmena eukizuelako Ipar Euskal Herriko eskualde batzuetan, eta nola ezkontzen diren bi ideia hauek, eta pozgarria da ikustea nazio, Frantziak egiten duen zentralizaziorako joera horretatik, nola ateratzen den, eta nazio izaera duten datu hauek lortzen ditugun. Eta aipatuta Ipar Euskal Herriko neurketare egin dela hor, ezberdintasunik ere topatu duzue Lapurdi, Baixen, Nafarroa eta Xiberoaren artean? Hori
ezin dizut erantzun propio, ze guk lagina erkidegoka ateratzen dugu profil batzuk aterata eta izaten da jendartearen errepresentagarria den lagin bat izateko, eta gero hori ez dugu desglosatzen probintziaka gaur gaurkoz. Bestalde, zein da gaientzen den jarrera, galdekatuen artean Euskal Hiri Elkargoari dagokinez? Bueno, hor, hainbat posizio oso ezberdinak daude, eta oroar baikortasunez ikusten dute kudeak eta tokikoa izatea, Frantziar estatutik zentralizaziorako joera horretatik aterata, ez? Eta, Euskal Hirigune Elkargoa sortu zenetik edo, bai baloratzen dela oso modu positiboan kudeak eta hau. Eta Euskal Estatu baten aukerari dagokienez, aukera realista dela uste dute? Hor, asko aldatzen dira terminoak independentzia eta Euskal Estatuaren inguruan galdetzen dugunean, eta egia da Euskal Estatuari buruz galdetzean jarrera baikorragoa edo jende gehiago adierazten du jarrera baikorra. Hor bai, puntualizatu nahi dut, Nafarroan, aurreko ostegunean Baionan egon ginen, eta ostiralean Nafarroan, Iruñean, eta bietan eman genitu tokiko datuak, eta bai ezberdintzen genuela, batean eta bestean Euskal Estatuari buruz galdetzean, Nafarroan Euskal Estatuaren jarrera, independentziarekikoa, baino gorakoagoa da, baino bai, planteatzen zaizkien Nafarroan, Nafar identitate horretaz konstiente geralako, bai Euskal Estatua eta Nafar Estatuaren inguruan. Eta kasu honetan, bai Nafar Estatuak indar asko zaundiagoa hartzen du, Euskal Estatuarenak, baino, nabarmenduz ere dela posizio bat, babestua dena, baino ez EAen bezain beste. Eta, kuriosoa da, gero Nafar Estatuaren ideia horretatik, badagoelako azkenean politikoki erabili daitekeen materiala edo diskurtsiboki jantzi behar dena, proposamen politikoak egiterako momentuan. 5 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 10 izan daitezen, eta ondo baderitzazue menutziko dugu, gaurko zanalisi maila, helduden urtean ere, topatuko gera, Unai eta Malen zorionak eta urte berrian. Ondo, berdin. It was Christmas Eve, babe, in the drunk tank. An old man said to me, won't see another one. And then he sang a song, the rare old mountain dew. I turned my face away and dreamed about you. Got on a lucky one, came in 18 to 1. I've got a feeling this year's for me and you. So happy Christmas, I love you, baby. I can see a better time when all our dreams come true. You promised me Broadway was waiting for me. You were handsome. You were pretty queen of New York City. When the band finished playing, they held out for more. Sinatra was swinging, all the drunk they were singing. We kissed on the corner, then danced through the night. The boys of the NYPD choir were singing Go Away Babe, and the bells were ringing out for Christmas Day.
could have been someone. Well, so could anyone. You took my dreams from me when I first found you. I kept them with me, babe. I put them with my own. Can't make it all alone. I built my dreams around you. The boys of the NYPD chorus are singing Go Away Babe, and the bells are ringing out for Christmas Day. Goizeko 10 dira, atzeratu egin dute Mercosur tratatuaren sinadura larunbat honetarako zen aurreikusia, baina badirudi beranduago sinatuko dutela Hego Amerikarekin, sinatu beharreko tratatu hau, zehazki Europar Batasuneko 27 herrialdetik oposizioa adierazi dute estatu frantsesak ala estatu italiarrak. Helburua badagoeneko 26 urteko iraupena duen negoziak eta larunbat honetan bukatzea zen, iguazun egin nahi zuten sinadura ekitaldia, baina Ursula von der Leyen, zehazki Europar Batasuneko presidenteak iragarri du, bihar ez dela Brasilera joango, ezinezkoa izango delako sinadura hori, zehazki Europar Batasuneko kontseiluan hartu beharreko erabakia dau, non bertan gehiengo nagusi bat behar den, herrialden 155 eta herrialden 155 balekoa eman behar dio, baina nabarmentzeko datua da, 155 horretan Europar Batasuneko gizartearen 165 egon behar duela ordezkatu. Estatu frantsesak sinatu asmo du, baina beriziki herrialdean piztu diren laborarien protesten ostean edota atzo bertan Bruselako kaleetan izan ziren milaka laborarien presioaren ondorioz, badirudi atzeratuz doala Mercosur akordioa. Beraz, baliteke urtarrilean zehar, urtarrilako 26 aldera sinatzea akordioa. Bestelako kontuetan esango dugu, fiskaltzak erretiratu egin dituela Zestoako 6 bizilagunentzat eskaturiko espetxe zigorrak Donostian ari dira epaitzen auzipetuak elkartasun feministagatik egindako ekintzengatik eta gaur bukatuko da epaiketa alde guztien ondorioekin eta akusatuen azken hitzarekin nahi izan ez gero. Zehazki, fiskaltzak kasu honetan eta akusazio partikularrak 4 eta 5 urtera arteko espetxe zigorrak eskatu zituzten, eta hain zuzen, orain, adirazpenak entzun ostean fiskaltzak erabaki aldatu du. Salatzailearen bikote kide hoiarentzat absoluzia eskatu du, eta emakumeari babesa eman zuten 5 herritarrentzat isunak ere proposatu dituzte. Fiskaltzaren arabera, ez da frogatu integritate moralaren aurkako deliturik, baina bai ertxatze delitua, eta horregatik mantendu dituzte isun eskaerak. Zehazki akusazio partikularrak 5 urteko espetxe zigorraren eskaera bere horretan mantendu du, defentsak guztien absoluzia eskatu du. Eta aipatuko dugu baita ere, emakume batek salaketa jarri duela Adolfo Suárez, Espainiako gobernuko presidente ohiaren aurka nagusikeriaz eta larderiaz egindako abusu eta sexu eraso jarraituengatik. Salaketan jaso denez, gertakariak emakumeak 17 urte zituenean jaso ziren, 1982ko azaroan hasi ziren eraso hauek eta 1985ko amaiera bitarte luzatu ziren. Zehazki salatzaileak azaltzen duenez, 3 urteetan ukituak jasan zituen, felazioak egitera behartu zuten,
akusatuak bere gorputzan eiakulatu zuen eta koitua bortxatzean ere saiatu zen, hori guztia bere baimenik gabe eta larderiaren eta nagusitasun abusoaren ondorioz. Beraz, esandako emakume batek salaketa jarri du Adolfo Suárez, Espainiako gobernuko presidente ohiaren aurka sexu gehiegikeriengatik. Eta azkenik eriotz baten berri eman beharra dugu, zazki Miriam Nürnberg zendu baita aste honetan New Yorken 100 urterekin, 1952 urtetik Mario Salegi euskal errefuxiatu eta aktivistaren bikotekidea izandakoa, holokaustoak harrapaturiko familia judu batekoa zen Nürnberg eta zehazki New Yorken ezagutu zuen Mario Salegi nazioarteko brigadei egindako omenaldi baten eta orduz geroztik euskal kausaren aldeko era guztietako ekintzak partekatu izan dituzte publikoak zein klandestinoak. 1977tik aurrera aldizka Euskal Herrian izan ziren biak eta New Yorkeko etxeare aterpea izan zen Euskal Herritar askorentzat besteak beste Maria Zamakola, Bernardo Atxaga, Aino Arteta edota Mirentxu Purroi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Bueno, errepidei dagokionez, esan beharra dugu, une honetan ez dugula nabarmentzeko jazoerarik, eta guraldiari dagokionez, esango dugu 8 gradu dauzkagula Gasteizen, 11 Iruñean, 13 gradu Donostia, Bilbo, Donibane, Garazi eta Maulen, eta Baionan 14 gradu. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Kaskartzera egingo du eguraldiak ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira. Goizean goiz, orokorran euri gutxi botako du, naiz eta hemenka zertxo bustiko duen, baina goiz erditik aurrera mendebaldetik barrena sartuko den frontearekin, orduan euriterako joera areagotu egingo da, eta zaparrada giroa nagusituko zaigu. Zaparradak edonon emango dira, baina ugarienak normala demezela, Kantauriar isurialdean emango dira, eta gainera puntualki ez da baztertzen mardul botatzean, naiz eta litrotan ez den gehiegi pilatzerik espero. Arratsaldeko lehen orduak antzekoak izango dira, baina arratsalde erditik aurrera pixkanaka aterunak luzatuz joango dira, hala ere Kantauriar isurialdean ez du erabat atertzerik lortuko, ego isurialdean aldiz giro lasaiagoa geratuko da. Ego haizea arro ibiliko da goizean goiz erditik aurrera ipar mendebalderarekin eta aldaketa unean bolada zakarrak utziko ditu. Temperatura minimoak eta maksimoak antzeko jarraituko dute, minimoak orokorra mintzat 5 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak goizeko lehen orduan emango dira, Kantauriar isurialdean 13 eta 17 gradu bitartean errendituko dira maksimoak eta ego isurialdean aldiz 9 eta 15 gradu bitartean, baina orduek aurrera ginala freskatu egingo du eta eguraren bigarren zatean tezente eguraldi freskoagoa izatea. Espero. Hauexek, oraingoz nabarmentzekoak eta agurtuko ditugu ere, beti bezala bigarren kafeako kideak Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon, Peli. Zer modu zaudete? Ondo, gaur itzordu berezi badaukago eta gogoz. Hala da, bai. Den ez du kontatuko, baina hor txutziko dut. Bueno, lehen kontatu dute, Kontatu duzu, kontatu kontatuko dugu. Bai, gaurko ospatzeko eguna izango da. Hori da. Baina tira, bitartean saio bat egin behar, eta guk hemen prestatu ditugu hainbat eduki. Nerea Gartzia, Ondarroar aktore eta sortzailearekin hartuko dugu kafe dutxa, ondoren Josu Iztuetarekin, joan den astean abiatutako, Camp Nordetik Euskal Herrirako bizikleta zeharkaldi luze hori, 5.000 kilometro inguruko zeharkaldi horretan murgiltzen jarraituko dugu. Gurekin izango da Gorka Hermosa ere gaur estrenatuko dute Auspoa eta Tunela, nolabait Trikitixaren jatorriari buruzko film dokumental laburra eta bertan izango dira, antxe antzoki zaharrean, gerora kontzertu eta guzti, eta gainera Xabin Fernandez gurekin izango dugu, Punpairez ikuskizunak, abenduaren 21 izango duelako Iruñeko Antzerki Eskolan emanaldia, baina gainera, etxe honetan urtarrietik aurrera ere, balako, late night show, more entrevista formatuan ere, emango digulako ikusgai eta, berarekin aztertuko dugu, zer den urtarrietik aurrera gure entzule eta ikuslek ere, bizitzeko aukera izango dutena. Orain, gero arte batekin agurtuko zaituztet? Hori da, laiztera arte. Eta gure entzulei, astelen arte, hemen ez kezkatu, naiz irratian, ez dugulako etenik, ondo segi, gozatu asteburu honetaz, Gabon giroan, ondo segi, aio! Naiz irratia.